Arratsalde on dizuela pilotazaleok, zer modu zarete? Bizkaia pilotalekuan gara gaur, Bilboko Bizkaia pilotalekuan laugarren pinakako finala hartuko du pilotaleku eder honek, eta urtengoa ere finalak denak izaten dira handiak, baina bueno, gero ikusi egin behar nolako agirteten diren, baina aurretik behintzat ikusmina behar du finalak, eta hori badago, hemen bertan ere nabari da, eta edozein kalezokotan, edozein baztarretan, edozein espaloitan, pilotaz jendea, eta ea ikusminaren pareko ikuskizuna eskaintzen diguten lau artistek hor izango dira. Ia sekula huts egiten ez duten horiek aurreko kuadroetan. Gaurko bi izar nagusiak, batetik Aimar Olaizola, buruz-buruko eta lauterdiko txapelduna. Andoni Aretxabaleta izango du Bizkartzain, Markina Semeingo atzelari gaztea. Bestetik berriz, Juan Martínez de Irujo, gaur egungo binakako txapelduna. Zabaletarekin irabazi zuen iaz txapela binaka lau baditu. Eta Abel Barriola, lehenbiziko finala izango du, orain 3 urte finalean sartzeko merezimenduak egin zituen, baina lesio txiki bat izan zuen, astebeteko atzerapena eskatu eta ez zioten onartu, eta beraz jokatu, gaur jokatuko du lehendabiziko finala Leitzako atzelari handiak. Jose Antolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon Xavier, arratsaldeon pelotazaleok. Bueno, final handia, finaletara denok etortzen gaitu beste bizipoz, beste ilusio batekin, eta gaur ere alaxe etorri gaitu ba. Bai, makina badizkit ikusitako eta jokatutako batzuk gutxi, nahi baino gutxio, ikusitako asko eta nik beti alaxe izatek, egun handi batek, niretzat, eta beti ala pentsatzen, hori esatei gainera pentsatetelako, ez, hola, aizea mateatik, eta zea, niretzat, egun apartaek eta egun handi bat, eta frontoia beteta, ilusioa, poza, gainera izan dekera ikusmineik, atzeneko gaurko final honek. Hola, faltan bilatzenik, atzeneko urtetan hola 15 astebete, 15 lehenago, elkartetan, herriin, kaleen, jendek, askotan etzula, enbeste galdetzen baino, gain gontan, pelotazale asko galdetu zira, galdetzen pasa behar dut, eta hori sinale ikusmin handi daula. Ez dago zalantzarik. Tira ba, hori partida nagusia izango da, baina lehendabizikoa ere benetan polita da. Elkarrekin izango ditugu gaur ere Errioxarrak alde batetik, Titinek gaur Ceciliorekin jokatuko du, oso bikote polita da, eta elkar oso ondo hartzen dute hauek ere, eta bestetik berriz Urrutiko Etxea eta Begino jotzaileak biak, eta piloteoan nagusitu behar luketenak, baina gehiago jotzea ez da dena izaten, oso garrantzitsua bai, baina hori bakarrik ez da, beste mila gauza ere badaude, eta ikusiko dugu, etekinik ateratzen dioten piloteoan nagusitzeari gero tantoak bukatzen eta 22 heltzen asmatzen duten. Eta gero 3. partida bat ere izango da, eta 3. hori eskaintzeko modua ere izango dugu, TV kasaten bitartez. Eta gure beste bi lankideak ere hor dira bakoitza leku estrategikoetan kokaturik, goazen lehendabizi Koldo Aldalurrengana. Arratsaldeon Koldo, zer berri dugu? Arratsaldeon Josean, Xavier, Elena eta ikuste dugun guzti hori leku estrategikoa izango ez da hemen artekarien artean jakin nahiean, final handi horretan dirua nola aterako den, eta dirurekin hitz egiteko aukera izan dugu, eta esan digute dirua bai, espero zen bezala Aimarren eta Aretxabaletaren alde aterako dela, baina ez hain nabarmen, 180 eta azpitik eskatzen dutena 310, 100, beraz dirua pixkat etorri eginda azkenengo egun hauetan, eta dirua partida bezala estua izatea espero dugu, hori seinale oso ona izaten baita. Geroxeago joko dugu, Elena Azpeitiaren gana, orain jargaitezen lehendabiziko partida honi begira. Armailak gero eta beteago, ia erabateko beteka da izango du Bizkaia pilotalekuak, sarrerak ez dira merkeak, gaur egun sekula baino garestiago iruditzen zaizkigu gainera. 120 euro ordaindu behar izan da kantxako sarrerengatik, eta merkena berriz 45 bada zerbait, baina tira, lehendabizi protagonistetako bat harrapatzeko moduan gara. Juan Martínez de Irujo hizketarako prest, eskertzen dugu, aurrera Koldo. Bai, eta eskatzen diogu, egiten duen ahalegina badakigu egun garrantzitsu hauetan zaila dela etortzea gure gana eta hitz egitera, baina Juan presto da. Juan, arratsaldeon.
Otro partido importantísimo, otra final, ambiente en el frontón, uno de los días grandes del año. ¿Cómo? ¿Con qué objetivos, con qué ganas? El objetivo es el mismo que la otra pareja, el llegar a 22 y ganar la chapela, pero va a estar complicado, ¿no? Pero lo importante es intentar hacerlo nuestro en la cancha, hacer Abel y yo pues nuestro juego, nuestro partido y si perdemos que sea por mérito de ellos y no por deméritos nuestros, ¿no? Pero bueno, muchas ganas y de momento tranquilos a ver luego cuando saltemos en la cancha cómo nos ponemos. Bueno, nuestra pequeña duda, seguramente la misma que tienes tú, esa mano izquierda, ¿no? ¿Qué sensaciones? Bueno, sensaciones, ahora estoy pelotando un poco, 2 o 3 pelotazos y no me duele. Luego cuando haya que meter la mano de verdad, pues entonces veremos, pero bueno. No me voy a obsesionar con la mano, si no me duele pues intentaré disfrutar y si me duele pues apretar los dientes y sufrir y sacar todo lo que tengo dentro y poderle ayudar a ver, no, una final no se juega todos los días y lo que quiero es ganarla y disfrutar si se puede. ¿Qué partido esperas para terminar? Depende, ¿no? Depende de las sensaciones que me encuentre yo al principio, pero bueno, en teoría ningún zaguero se va a romper el uno al otro. Son 2 pelotaris, pues se puede decir que clásicos, ¿no? 2 zagueros clásicos que llevan mucha pelota buena, quitan pelota al delantero y arriman, ¿no? Que es lo que pedimos nosotros, y luego adelante, pues el que tenga pelota y acierte, pues tirar partido por ahí, pero lo importante es eso, pues defender cuando ataca Aimar y estar yo con la derecha fresco y con la izquierda, pues si empiezo bien desde el principio, así marco los ángulos y le complico la vida a Aimar. Nada, Juan, que haya suerte. Vale, muchas gracias. Eskerrik asko. Juan Martínez de Irujoren iritziak bildu ahal izan ditugu. Lehendabiziko partida hasi aurretik, hasi berria da, lehendabiziko tanto kaskarra jokatu dute gainera Cecilio Urbintzat horrezkerret jartzeko pilota zuen. Eskuinez saiatu da, lekurik gabe geratu eta zuzenean txapapera, bat eta huts. Titinek txokoan ederki pausatu du, iritsi eginda Urrutiko etxea, Beginok ere pilota zaila eraman du. Nahiko indik, Ederki utzitakoa, lehenbizikoan eraman duela diote Titin protestan, pilota ona Cecilioren zare eta ederki. Lehenbizikoan izan ote da ba. Neu bigarrenean eraman duelakoan geratu naiz, baina aurreko epailea gontzat eman du. Nola nahi ere bi pilota zaila soitu, Eta bigarrenean ematen du hor. Bai. Bigarrenean izan da. Ez zegoen Urruti epailea eta oztopo ondirik ez zuen hor, baina Alere Cecilio ederki bukatu du. Azkenean lortu dute Begino zepoan harrapatzea. Titinek ireki, txokoan utzi eta hau ere lehenbizikoan, hau bai lehenbizikoan eta gainera ireki. Oso erne, Begino? Bai, oain pelota zaila harrapatu dik eta iritsita geho iriste jarrita otea eta iristea eta argi otea zailena eta geho errematatzen tanto bukatzen saiatuek eta bai ikus dezagun, ikera garrizko tanto indik. Hau bai, hau lehenbizikoan izan da. Horrez dago zalantzarik. Zailo, pelotoia. Txapapean jarritako kamerak hartutako irudia, oso irudi berezia eta interesgarria. Elena Azpeitia, arratsalde on dizula. Bilbotik, ikusentzuleok arratsalde on. Beteta edo betetzetik oso gertu izango da gaur Bizkaia pilotalekua. Izan ere,
ehun sarrera bakarrik falta ziren saltzeko gaur goizean, eta nik uste dut badugula aukera takilako irudia emateko. Hemen saltsa badago hasieratik, arratsaldeko lehen orduetatik, eta oraintxe bertan hitz egin dugu takilorekin, eta hauxe esan digute. Oraintxe bertan eskuartean apur batzu besterik ez ditugu. Beraz, sekulako giro aparta izango da. Aurpegi ezagun batzuk ere ikusi ditugu gaur, orain bertan sartzen beste Jose Mari Olasagasti aizkolaria, hemen jende mordoarekin argazkiak atera batzuk eta besteekin berriketan, eta oraintxe bertan sartu da pilotalekura. Beraz, esan dizuet, bete eta ezpada ere, betetzetik oso gertu izango da, giro bikaina izango da gaurko finalean. Ederkiba, horixe da lehendabiziko baldintza, final handi baterako. 2-1, urdina gaurretik, eta Jesus. Etzun, misterio hondirik, sake horrek ere. Oso gaizki, du Cecilio. Oso deskoordinaturik. Erdibultzaka. Oso gaizki, ere. Bai, ostiralen Osteunean jolatu zian, Demasko geldi hondek. Eta horra aurreneko pelota jeisten hasi, eta pelota garbi galduik, hau erdi-herrikot sakea, bigarrena. Erki Urrutiko etxea, jaso Titinek. Boleaz ezin. Hirugarrena. Galtzen dura. Zenbaitentzat duden ikende zertzat, pelota eramateko, hau da zehatzekoa. Oze, apuntatuko, baina honekin boleaz ez dudik. Jose Mari Olasagasti, arratsaldeon. Hola, berdin. Tira, lehendabiziko aldiz Bizkaia pilotalekura? Bai, final asko ikusi ditut, baina garro arroan alde jaunea aireitzen ez dela. Finala Donosti eta Naparroan ikusi ditut, baina gertatu zedonen etortzi eta, bueno, garro ikusi berdet. Eta, ze iruditu gola lehendabiziko irudia? Dena garbi ez dut ikusi, baina, hau, zea bada, fronto show bat, baina, ez da berdina, anueta eta bezala, ez zait iruditzen berdina izango nik. Urruti ikusi berdala, iruditzen zait. Finalari, zetreza, ze tankera hartzen diozu? Finala, bueno, garko pastate gorra igual lehoki bat eguen, Hiru gure aida horre eskuiko minek eta autobesate, baina, trampa pixka bat hiru lehokiko du. Eta gaur argi, badak, bestia hainbar oso dela, baina, kontu zibilik gaurre hiru gogin. Bazate ikuskizunaz, eskerrik asko, Jose Mari. Zuri, gero arte. Jose Mari Olasagasti ikuskizuna berak eman du azken bolada honetan, eta gaur ikusle izango dugu lehendabiziko aldiz. Etorri da Bizkaia pilotalekura. 5-1 aurretik Urrutiko etxea eta Begino. Eutsi Ceciliok. Labur geratu zaio, jaso. Urrutiko etxea. Dejada kaskarra Augustorena. Bai, gero eman ikusiak eta hemen atzeti ibili behar. Erdibultzaka ikusten dit, Cecilio. A ber, hasierako ikara bakarri dan. Berotu artekoa baldima da, tira. Baina bestela bi jotzaileren kontra. Ez dauka lan ederra. Hor Punpalaster zabalean jokaldi egin nahi izan du Urrutiko etxeak eta kanpora joan zaio. 2-5. Tanto kaskarra jogatu Urrutiko etxeak, horre bazinden atzeak gaiteko eta botela estarrekun eta kanpo aldein zion, pelota horrek. Aldela joko klase horri ies egin behar dio, Titinen aurka. Hemen da Panpiladus ere. Ikusleen artean. Pelota jetxi unene, txapagaino jartzeak jarri dunenetan ezkerpa eta asko jetxudik, moztudik. Titinen sakea indarra hundirik gabea, bolea zerantzun di Urrutiko etxeak. Txokora iritsi eta atzeratu Mikelek.
ezker paretatik ongi atera du. Aritzek. Jaso Cecilio, ongi. Indartsu, ezkerra irea. Ormabikoa boleaz, Titin bertan zegoen ordea. Honen jokaldia ere ez da beste munduko ezer izan. Aritz, Jaso. Cecilio. Ez da gaizki. Amarretik eraman Ultzamarrak. Ongi eitxia. Titinen ezkerra irea, kanpora. Aukera polita izan du. Orain honetan bai, oraingoan eskuina astindu du Ceciliok eta Aritz behartu. Baina Titinen ezkerra irea gehiegi zabaleratutakoa. 6 eta 2. Eztarria freskatu dute asegartzeko bi mutilek eta berriz ere kantxara. Eta Atletikeko entrenatzailea ere hortxe da, Ernesto Valverde. Gaur pilotaz gozatzera etorririk. Urrutiko etxea. Ez du behar bezala aprobetxatu. Izan duen aukera una. Botibolea zeutsi Ceciliok. Titin, Ormabikoak, kanpora. Oso galtzaile gorriak, Titin hasiera benetan txarra, Xavier, eta gaur izango dugu aukera teknikariekin hitz egiteko, eta azpeko teknikaria Martin Alustiza. Hemen dugu, Martin, zer esango dizut? Pilotaleko horrelako jaialdia gaur egun handia ditako da. Bai, frontoia hola ikusita, lehenbiziko partio golazten, eta frontoia ja gainezka, jendea gozez, eta denok esperoan, bigarrengo partio hori ikusteko, eta aber nola ateratzen dan, pixka turduri xamar, gauza denak ondo ateratzen dian, partio handi bat ikusten deun, eta gure bikoteak irazten duen. Zaila izango da, baina, esperantzak hor daude. Euskal Telebistako ikusle fineari, oso mesede bat, eta zai oso, zer moduz dago joanen ezkerrezko hori. Nik uste dut behar nahiko keskatuta da hola, baina, nik uste dut gaur frontoia ateratzen balima da ondo aterako dala, beha bildurrez dago, normala dan bezala, ez du entrenamentu bat beste inditu, baina ez hola esaten dan bezala, ez ordu tardiko entrenamentu bat eta bere eskuakin, baina hala ere nik joan badakit finala jogatzeko gogo handiakin daola, finaletan normalean hasi egiten da pelotari bada eta joan handi bat ikusiko dugula seguru nago. Ea la den, bera ondo aritzen den eta gainontzeko guztiak ere bai, eskerrik asko. Bale, norte. Hirugarren tantoa gorrientzat. 8 eta 2 aurreratu dira urdinak. Titin eta Cecilio zein baino zein eskasago hasiera honetan. Baina orain honetan urrutiko etxeak egindako oparitxoari esker, Titinek berriz ere sakea. 55 urte triziotarrak. Urte asko profesionaletan, baina azken hilabeteak ditu hauek. Orain honetan hilda utzi du pilota. Txaparen gainean bat ere indarrik gabe. 4 eta 8. Etzen urruti. Erreza uste baino gehixio, altura gehixio, atea, zailo frontixetik, eta pixka behartuta hartu behar izan di pelotan. Urrutiko etxeak goleaz erantzun, Titinek ireki, Cecilio. Ez da, oizki. Eskuak garbia osartzen hasi du. Hala maten dik guain beharre bai, oso bultzak hasiek.
Ezker Ormarantz. Aurrera egin du Ceciliok, voleak ada erdira. Aritzek oso urrutira, bote handia egin du pilotak. Volea jaso, botea, zer. Eratako botea izan den, baina egan egin du pilotak. Arrastorik eta jo gabe. Arrastoaren gainean egin ezkero, normalagoa izaten da, baina orain berriz zeruetara alde egin dio. Beste elkarrizketaren bat badugu, eta uste dut orain honetan Elenak Pablo Berasaluze duela ondoan. Bai, Xavier, alaxa da, Pablo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, egun berezia, denontzat ere, eta behar bada bereziagoa oraindik eta zuretzat. Bai, bueno, niretzako pasatzen urtean oso berezi izan zen, eta bueno, urten bai, nik uste Andoni Etxabeta finalean dau, bizkaitar bat, lagun handi bat, eta bueno, finala handi bat jolasten duten, eta Bizkaira txapel hori etortzen dan, ez? Zerbait berezia, sentitu duzu, ez dakit pena inbidia, sartu zarenean, eta pentsatzen dut ez, burura inbeste gauza etorri zaizkitzunean. Bai, bueno, pasadan urteko finala gauza handia izan zen, bai asteko egunak, bai egun bera, eta bueno, inbidia pixka bat bai, ez? Baina bueno, aurten guk ezin izan dugu finalean sartu, Bizkaitar bat sartu da, lagun handi bat, esan duten moduan, eta bueno, bera eurek Aimarrekin partidon bat egiten duten, da txapela ekartzen duten Bizkaira, ez? Final estu izango dela, iruditzen zaizu, Pablo? Nik uste baiet, ez? Nik uste Aimar da Andoni oso momentu honean dauz, baina nik lehengunean semifinaletan joan da Barriola oso ondo ikusi nabezan, eta egia esan nik partido estu bat ikusten dut, eta bueno, behintzat partido hon jolasten duten jendearen dako, eta bueno, Bizkaitarrak irabazten da ben, ez? Gozatu ikuskizunaz eta mila esker, Pablo, eskerrik asko. Eskerrik asko. Pablo Berasaluze, iaz finalean sartu Bilbon inoiz jokatutako partidarik garrantzitsuena Pablorentzat eta hasieran min hartu. Hori gaiztoko lesio larria gainera. Eta aurten berriz finalean ikusle. Dotore utzi dut Itinek. Eta aldea dezente murriztu dute. Bat eta gutxi irabazten hasi dira urdinak, bana, 5 eta 1 urdin, 2 eta 5, gero 8 eta 2 alde egin dute une honetan, sakeak 6, erreferak 9. Erreztasun ikeragarrik eman da, 3 tanton aldea besteik ez. Bikote urdinek, hoi ez sinale ona. Urrutiko txea behare kutsatuta eta eman dizkien aukerak bate aprobetxatu gabe. Begin ogain arte txukurena, laukote. 9 jaso Aritzek. Jeitsi, Ceciliok, Titinen aukera, Keinu. Asko alio zuen Keinu horrek, bai, ederki aprobetxatu ere, Urrutiko etxea, pixua handia zuen pilotak. Ederki, Keinu erekin biak oso aurrera joatera behartu ditu Titinek, eta gero oso ongi aprobetxatu du Ceciliok. Xavier, eta hemen dut ikusleen artean Pampi Lodutxa handia ere. Pampi, arratsaldeon lehendabizi. Arratsaldeon. Ondo altzeate? Songi. Animoso edo? Bai, partido ere ikusteko arratsalde erra eta paradetik etorrita egualde errekin da ongi. Etzea bakarrik etortzen iparraldeko pilotaiak ditugunean? Ez. Pelota bakizugu maite gula errotik eta gaurko partidua gaina gustatzen zait. Libre ditzan da hori disfrutatzea prontoi bertan gustatzen zait ikustea, bai. Ze itxura partidari gaurko finalari, Pampi? Asko aipatzen ditugu aurrelariak, baina partida ez aldago atzean. Ba, uste dut horre lauek kontutan nahi du nik Aimar eta Irugo bai, baina beste hor daude eta Arritxabaletak nahiko gauz ederra inberko du gaur, bakizu lehenbiziko partidua finala, eta horiek zainak horiek atxigitzen batu gauza edera izain da
zein da adin hortan olako txapelko bat jokatzeko uste dut lanak izaintuela, baina nik uste dut ere ongi jokatuko duela eta partidua edera ikusiko duela. Irugore nahiko partidua uste dut gaur bere eskua eta denak antziko duela eta berak eman behar duela. Baina badakigu Aimar hor dela eta Aimar da. Bukatzeko, Pampi, finala hemen kanpotik ikusita ederra da, baina barrutiko bea da. Ba, nola ez, guk nunbeitan tripak pizkot muitzeko olakotan senditzen dugu, guaina ikusten dut lehenbiziko partiduntan titin da gauza batzuk egiten da, eta zure burua hor ikusten duzu, gure bizia hortik egin dugu eta hori ezin da aztu ez, baina guria pastua da, eta baina gaztiari gaina uste dute pelotak asko irabazi duela bere nortasunean gauzak ederra ikusiz, frontoia betea, frontoia handiak, eta uste dute mehesi duela hori ere. Ergi, Pampi, asko gozatu finalarekin. Mil esker. Pampi Latutx, binaka hiru final handi jokatu zituen, bi irabazi Josean Tolosarekin, bestea galdu Martinikorenarekin. Ikuskizun handiak emandako pilotaria, goitik berako artista, eta Titinen azkenengo hau ere ederra izan daba. Nola ikusi duen, nola antzeman dion pilotari, zelekutara erori behar zuen, dilindan zetorren, baina ezin hobeto jarri da aurreko ormaraino joan eta ireki. Eta partida berdindu. Titinek txokora. Berriz ere bai. Hauko zulon uste, gara ez zira asmoatu, zezide galdu lako beste pelota bat. Gara entzen urrutiko txea, idea igabe, gaizkia ide pelota. 10:09 eta Andoni Aretxabaletaren osaba batekin dela uste dut Elena Azpeitia, Miguel Aramendirekin, ala? Bai, alaxe da Miguel Aramendirekin eta gainera Andoni Aretxabaletak berak esan digu guri neurri handi batian gaur hemen egotea zor diola ondoan dudaren gizonari. Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Tira, Ester traketxo hemen zuen txikitan, hori esan digu eta 11 ordu emanak zaretela biok, ura pixka txukuntzen eta, bueno, gaur egun Andoni Aretxabaleta neurri batean iritsi dantokira iristen. Ba, bueno, netzako poza bada akordatzea bakarrik, ez? Umetatik frontoia noten ginean, bazkaltzen ez zigun mila ustez, zati beti pelotia zeuken burun. Ba, bueno, netzako poza izan daikera garri, ba, aste honetan egunkarietan irakurrietena, akordatzea nola gertatu dian gauzak, eta, bueno, netzako ja beste finala ja, ez baldimo irabaztenen, nina horiot irabaztea, baina netzako ja gertu dantokiraino asko da, netzako, ba, bueno, poza ikera garri, partidu hasi baino lehena, netzako, ja, irabazi balgo etzela. Neurri behar handi batean, final honen inguruan, jakin mina da, hain gaztea izaki eta debutari izakia nola erantzungo duen, Andoni Aretxabaletak gaurko finalean. Norbaitek ondo ezagutzen baldin badu, Miguel Aramendik, ezagutzen du ba? Ze iruditzen zaizu zuri? Mutila lasaiantzean aterako da, edo? Nik, klabe igual izagoa, beroketak indarrez iten badimo beti jenden bezala, ba, ni uste horre ongoala, eta lehenengo tantutan, lehenengo bi hiru tantotan, goiko losak ondo bilatzen ditun, da pelotia irujorik entzen dion, oso zaila izangoa. Ni hortan izangoa uste lehenengotik, ba, aber ze egiten don. Baina, bueno, nik hortan lasai nago, badakit Andoni nola dan, oso lasaia izan da beti, gizon plaza esaten dion bezala. Eta, bueno, gaur goizen esan dienez, nik berari ez dio deitu, zati nahi hona lasai utzi aste guztin, da, bueno, esan die oso lasaia etorria, beti bezala, eta, bueno, betiko martxan etorri, ala ez gauzala berezirik egin, da lasai dagoela, frontoian ikusi berko du nola, erantzuna nola dan, ez? Ikusiko du. Nik gubentzet urduri gu daude, beha ez dakit. Ederki, eskerrik asko, Miguel, gozatu ikuskizunaz eta mila esker. Ez duei, eskerrik asko. Ingurukoak urduriago, hain segur. Pilotaria bera baino. 12:09, hiru tanto segidan Urdinek. Oen bi tanto politinizki urrutiko txea txokon. Ezkerra irea, Titinek bildu,
Atzera Mikelek, boleaz jarri da Cecilio eta eman dio, takateko bikaina, jaso, Aritzek. Txokoan, iritsiko alda, bote ondixemarra egin du pilotak eta... Erraz iritsi da. Nik uste zailagorik eraman duela gaur, lehendabiziko tantoetan hori baino dezente zailagoak eraman ditu. Hortxe ikusiko dugu. Lehenbizikoan erraz jo du, bai. Hamar eta 12 pilota aldatzera doaz, iragarkientzat tartetxo bat. Hamar eta 12 pilota aldatu dute Errioxarrek. Atera dut Itinek. Ordu aukera. Ez da behar bezala jarri oraingoan. Beste aukera bat izan dezake hor. Jaso, nahiko egin du. Gaizki jundepa. Gaizki joan, baina ongi moldatu da alere. Eskuin sotamano. Cecilio. Honek baliabide handiagoak ditu aireko jokoan. Atzera ator orain. Txokora ere txabaletak. Eutxit Itinek. Gantxoa. Kanpora joan zaio Titini, 13 eta 10, eta uste dut haren honetan Elena Azpeitia Bilboko alkate jaunarekin dagoela, Ibon Areso jaunarekin. Bai, alaxe da, ez dakit baduzuen aukerarik nire hortza entzuteko. Bai, ederki entzuten ari gara. Ibon Areso jauna, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon, buenas tardes. Aquí estamos en el partido previo. Bueno, una final muy especial para todo el mundo y también para usted, porque entiendo que como alcalde de Bilbao preside por primera vez una gran final. Bueno, es la primera vez que me toca estar en este cargo. Pues, normalmente venía Iñaki Azcuna, que era un gran aficionado también, y con ilusión, porque además hay un vizcaíno esta vez y yo creo que a tope con él los que somos de Vizcaya. Aquí habrá venido mucha gente de todas partes, es un frontón que se llena. Pero los vizcaínos yo creo que estamos con la esperanza de que gane Aimar, pues porque su zaguero es vizcaíno, ¿no? De Marquina. Sí, además teniendo en cuenta lo que ocurrió el año pasado a Pablo Berasaluce, que era la opción también que tenía Vizcaya de llevar la chapela todavía quizá con mayor motivo, ¿no? Sí, yo creo que esta vez nos va a tocar, no puede ser que nos pase siempre lo mismo. El Atleti también nos ha generado mucha ilusión y ahora tenemos que tener ilusión en la mano. Bueno, el frontón va a estar lleno, prácticamente ya no queda ninguna entrada. De alguna manera una ausencia destacada sí, la del alcalde Iñaki Azcuna, que era un asiduo a este frontón, ¿no? Y un gran aficionado, le gustaba mucho la pelota. Yo creo que lo mismo que a mí, la pelota a mano más que la herramienta. Y evidentemente antes de que luego estaba ya débil y se movía menos, en sus buenos momentos venía frecuentemente.
Muchísimas gracias, eskerrik asko, que disfrute de la final. Eskerrik asko. 11 eta 13 ea bada denok partidez gozatzeko modurik daukagun finalaz gehien bat, baina lehen da biziko honetan ere nik uste bigarren erdia lehen bizikoa baino hobea izango dela. Hasiera behintzat oso kaskarra izan baita. Kanpoan izan dago nabarmen Itinek eta Urrutiko Etxeak egindakoak 4, galdutakoak 3. Atzelarietan berriz Ceciliok 2 egindako, Beginok bakarra, baina 5 galdutako baditu Ezkarraitarrak, 2 besterik ez. Nafarrak 228 pilotaka da orain arte. Egindakoak 4 aurrelariek, 2 Ceciliok, 1 Beginok galdutakoak, 3 aurrelariek, 5 Ceciliok, 2 Beginok esan bezala. Titin hirugarrenaren sakea. Esteban Arrazkioren mezua EITB.comen bidartez. Zea partido hon bat ikusteko gauza moduan garen gaur. Aupa Irujo Panamatik. Jaitsi Ceciliok. Keinu Titinek hor pasatzerakoan ere arazoak izan ditu. Bolejaka da, goitik berakoa eta tanto. 12 eta 13. Honek ere eramateko modukoa zirudien, baina azken pauso horiek ez ditu behar bezala koordinatu. Aritz Beginok. Xavier, eta, bueno, hemen ari gara 1000 buelta emanez Irujoren esker esku horri, eta beste batzuen artean, bueno, Pedro García izan da esku hori ikusi duena, eta gehien badakiena nola dagoen azken finean esku hori. Pedro, arratsaldeon, buenas tardes. Arratsaldeon. ¿Cómo está la mano de Juan? Tú que eres el que sabe de esto. Bueno, pues la mano de Juan no está bien, no está al 50, o sea, está como al 50% más o menos. Y aparte, bueno, de las molestias que pueda tener, está el factor psicológico, ese miedo a entrar con la izquierda. Entonces supongo que hoy hará, como hizo el último día, elegirá las pelotas a las que entra, intentará jugar más a lo que es este juego, a parejas. Normalmente suele asumir más protagonismo, pero creo que hoy toca jugar a parejas. Luego la lesión está en una zona mala de la mano, como en la parte exterior, ¿no? Que es una parte más difícil siempre de proteger. Sí, está en la zona del índice. Todas las partes externas de la mano son más difíciles de tapar porque, claro, no es como el centro de la mano, que con un puente haces un agujero, libras el sitio y es más fácil. Ahí es una zona que no tienes forma de apoyarte para librar la presión. Entonces sí, hay alguna forma, pero no es la mejor, no es la idónea. Luego está Juan, la forma de ser de Juan. Este si sale, saldrá a llegar a 22 como sé. De eso no hay ninguna duda. Y como yo he dicho ya alguno de estos días, saldrá a usar esa parte en la que no se prodiga especialmente, que es su mano derecha. Que yo creo que es la mejor mano derecha que hay ahora mismo en el cuadro profesional. El otro día la utilizó muchísimo y hoy creo que volverá a ser así. Y claro, la derecha de Juan puede castigar mucho a los zagueros, eso está ahí. Nada, Pedro, que disfrutes del partido si puedes. Lo intentaré, pero creo que sufriré. ¿De acuerdo? Gracias. A vosotros, eskerrik asko. Pedro García, bueno, esan digu nola dagoen gutxi gora bera Irujoren eskua, eta ondoren egin duen analisi taktikoa ere ez zait desbideratua iruditu. Cecilio, aukera ona, ongi atzeratu du Jaso Aritzek. Titinek ireki, Sotamanoa, ongi moldatu da horrere Ultzamarra. Hor dago Cecilio. Zer gaizki Urrutiko Etxea. Keinua ongi aprobetxatu berriz ere. Jaso Aritzek lan ona egiten ari da. Titin, bolea, Jaso Mikelek, gantxoa Titinek, txokora Mikelek, txokoan Titinek, iritsi eginda, ezker bolea bertara, eta Mikelentzat asko zobea zen, baina jokaldian sartuta zegoen, geikitzen ari zela ikusi du, bertara zijoatio la pilota,
kolpea tiratzea erabaki du. Ariz Beginok eta txapapera joan zaio. 13 eta orain honetan, lehen aipatu du alkate jaunak, Bilboko alkate jaunak, aspaldi honetan ez dela txapeldun bizkaitarrek izan pentsa 3 espezialitateak kontutan hartuta, buruz buru kantxa osoan lauterdikoa eta binakakoa, lehen mailan 1981 urtetik ez da bizkaitar txapeldunik izan. Azkena Roberto Garziarino izan zen, pentsa noizko kontuak diren. Bueno, laster joko dugu beste Bizkaiko txapeldun handi baten gana, Jesus Garziarinoren gana, orain etenalditxo bat iragarkientzat. Amairuna doa, Zitin sake ateratzera doa, tanto bat ikusiko dugu, eta gero joko dugu Elena Azpeitiaren gana, ondoan du eta Jesus Garziarino lehena, txapeldun handia izana. Atera dut Titinek. Golea zormabiko moduko bat, aireak entzeko aleginean. Ezilio. Naita zabalera ederki, eraman Mikelek. Atzera Zeziliok, eutxi boleaz, Beginok. Txokora, eraman Mikelek. Txokora berriz ere ordari, zireki, eraman Titinek. Atzera orain, boleaz, eutxi ezkarra gitarrak, ederki. Ongi etxia. Berriz ere bai, baina oraingoan ez hain ongi. Txokora Titinek. Ezkerrez eraman eta kendu Zeziliok, ederki. Begino. Eskuinka da arroa eta luzea Nafarrak. Eutxi Herrioxa. Urrutiko etxea. Eta orain txapara joan zaio. Lenda biziko aldiz, aurretik dira gorriak 14 eta 13. Orain bai, aurrera Elena. Bai, baten faltan bit txapeldun handi ditut ondoan, Jesus Garziarino eta Iñaki Gorosizta. Jesus, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Ze itxura hartzen diozu gaurko finalari, Jesus? Itxuria de momento oso ona. A ber, gero urten da badago du pentsatzen duen bezala. Oso ona eta laure pixka jokatzen badabe, uste dut, partidu gogorra izango dela. Irujoren ezker eskua nola ote dagoen, hori da mundu guztiaren jakin mina. Zer iruditzen zaizu zuri? Ba, eta no gabiz pentsatzen, haren eskerra zelan deuen da. 15 egun euritu joari, uste dut pixka zentotuko zara oin. Ikusin behar, eskerra zema joaten da ben, ero eskerra zioa hobi errik ez dago, berti moten modotzu da domin hau, baina aber zelan dago eskerrekin, garrantzik ondiko esko izango da. Eskerrik asko, Jesus. Iñaki Gorosizta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Urte mordoa da, bizkaitar bat txapeldun ez dela. Tira, pentsatzen dut, kamiseta jantzita, etorri zaretela biok ere gaur Bizkaia pilotalekura. Bai, baintzete gaur osino asko dugu txapeldun izeteko beste bizkaitar batek, eta nik beren alde ikusten dute partidue.
Bai, nolabait ere Aimarren azken urtetako bideak, ez, nolabait ere baduela indarra, ez, alegia. Eta gainera Aimar pilotari bada beti bere ematen duena, ez? Bai, además aurtengo txapelketan demostratu dau, partidu guztietan oso ondo ibili da, oso ondo, eta además atzela aretxabalentzat urlai hona da, kendu ikin dutzu pelota txarra, onak itxi, eta ni pentsote jokatu ere iningotzela, eta hortik berak aukera asko ingo duzula aurrien. Pronostikoa? Ni pentsatot 22 amalau, amabost, Aimarren alde. Eskerrik asko Iñaki gozatu ikuskizunaz. Ez da segaitik, agur. Jesus Garziariño eta Iñaki Gorostiza atxondoko txapeldun handiak. Amalauna, Mikel Urrutiko etxearen eskuetan da pilota. Ederki utzitako horrengo hau. Bueno. Espaldiko parte ez, buen garaie. Harri bitze baitzait kanpotik ikusitan nahi. Titinek emateitun errestasune gaurko eunen. Da gaur gainea beste egun batetan baino gehiago ematen nahiek. Eta gazteok ez aprobetxatzea gehiago. Harri ditena jo, kanpotik. Nola liteke pentsatzen dukik, Eskuin ez txapagailean bizi-bizi moztu eta luze batzuetan, bestetan laburtxeago, ezkerrez botez lan egitera behartu, eta gero aukera ona daukanean dita, Aprobetxatu da, ez zekia pamoten jeztu. Nolako lanak ematen gazte hori, ezin irabazi. Guri iruditzen zaigun bezain erraza ez duk edo ez zekia, Oxan? Kanpoti emati titin ikusita, normalana, titine ez da lehengoa eta erraztasun ikeragarrik ematizki eta gaur gainea ez da kondoai. Hoi ez aprobetxatzea urrutiko txea gazteatek, gehiago, sasoiko pelotariatek, harri-garri utzitzata kanpotik. Erra oso ona. Ikaina benetan azkarra. Eta txaparen gainean, ezker hormari paraleloki, Dotore. Iñaki Lertxun diren mezua, Aimar eta Aretxabaleta favorito, baina litzaidake Axolako Barriolak irabaztea, pelotak txapel hori zor dio. Iñaki Lertxun diren ustez. Edurnek Gasteiztik ere Irujo eta Barriolarekin. Nestor Altzerreka, kea gaur final eder bat ikusten dugun, Aupa Juan eta Abel. Eraman zen. Txaba gainera etorri zaio, hor da Cecilio, ongi atzeratu du Aritz, Eraman, Titin Bila, bien tartera, baina aukeran luzetxo, Gantxoa, Eraman, Urrutiko etxeak. Gantxoa, azkarra, Titinek ezkerrez nola bait Eraman, ez du batere aprobetxatu. Sokor Augusto, Kormabikoa, baina txapazkira joan zaio. 15 eta 16, gauzak estu. Eta gurekin, lehengo bikotea osatzeko, zeu aipatu duzuena, Bizkaiak eman duen azkenengo txapelduna, eta gainera, teknikari lanetan aritzen dena azegartzen, Roberto Garziariño, Iñakirekin, Iñaki Gorostizarekin eta Anaiarekin aritu da Elena Azpeitia hitz egiten, eta erabat Aretxabaleta eta Aimarren alde etorri direla, aitortu dute garbi, guk pixat gehiago zaitu behar, ezta? Bai, etorri garbi enaz horren alde, baina badaki guztio partidu gatsa dukun. Zaila izango da, Juan, ateratzen bada ondo aterako delako, eta Abelek, berea gehienetan ematen duelako. Bai, nik Juan oso ondo guzina bena azkeneko partiduen, oso zentraute,
nervioso handigaz, zer egin momentu bakoitzen badakitzen, eta oso ondo ikusten ben golpez eta danetik, buruz bai. Eta Abel bai oso ondo bere lekuen egongo da, horre irabazteko nik uste partida ondizin bidala. Pedro Gartziak egin dugu refleksio bat niretzat, nire ustez behintzat oso interesgarria dena. Eta zioen, Juanek ez baldin badauka eskerra ondo, eskubiz gehiago jokatuko du, eta ez dakite zote den hobeto Juanek eskubiz jokatzea zioen berak. Hombre, atzien miniteko, bai, hori nengun eskumiaz min asko da, baina nik uste dute Juanek eskerren premia badauko sartuko da, eta azkeneko partibitzetan ez da sartu behar izenik ez da belakokin, nire ustez da, molestia ematekiko da ben, da zetako arriesgau, ez. Nire uste du Xabierrek izan dula 81 izan zela azkenengo txapela bizkaitar batentzako, zeul lortutakoa hain zuzen ere, urte asko pasatu dira, Bai, gehiago, baina, zeiko zoba. Juntan azpaldizen, igez Pablo Torrizan, aurten Abetzabaleta, eta garantzitzu da hori, genti finalea heltzea, eta bezan jauziko da zapela, bai. Eskerrak, Roberto, segi ondo eta gozatu partidarekin. Roberto Garziariño, oraingoz behintzat, azken lehen mailan, azken txapeldun bizkaitarra, hor, nahita ez alda, Zabale gartzen, ez? Gaizki jotakoa, besterik gabe. Niretzat behintzat ala dituzata. 16, Joseba Zinkunegik dio, Titini iritsi zaio erretiratzeko garaia, ez altzaizue iruditzen. Badakizue, azken hilabeteetan dela, aurtengo San Mateoetan erretiratuko dela. Eta erretiratzeko garaia iritsi zaiola iruditzen zaigu batez ere, lehen zer izan zen, eta kontutan hartuta, baina oraindik ere zenbat daude, Titi baino hobeak. Gaur bertan ere esan aliteke abantailarekin jokatzen ari denik atzeko kuadroetan, eta hortxe doaz, 16, Urrutiko Etxearen kontra. 24 urte. Bizkaitarrak. Lehengoan Jaurarerari irabazi zion, Ezkurdiari irabazi diola ez da denbora asko. Begino, ies egindakoa, Urrutiko Etxeak pasatzen utzi. Arrazin ba, sartzeko ere, Lekuz kanpo zaukean da, bile ondo junde, baina. Txokora Urrutiko Etxeak ederra. Hoxe, bikain izan dek, eta hor aidek, hor inditzik, birutan top oso politek. Hau oso nahi izan duk, Bai, urrutit izalako, eta hor... Urrutitik indarra hundian eta barrurako efektuarekin aparta. Bai, emate zintejada baino gehiago, moztutako pelota bat efektokin. Oso nahi izan da. Indarra hundia eman dio, barrurako efektuagatik urrundu zaio hainbeste Titini pilota, gero ezker horma ere bertan, eta zoragarria izan dago. 17 eta 16. Aukera harra, altu xamar. Iritsi egin da Cecilio, zortzira jo du. Askorik atzeratu Titinek. Bolea Zormabikoa, Dotore. Bueno, orain ari da, Santos sorta bat egiten.
Eutsi Augusto, volea Urrutiko Etxeak, oso ongi ezkerrez Cecilio. Kontrakantxatik, indartsu erantzun dio. Auzako atzelariak, eskuinkada ederra Ceciliok. Sartu behar zeukan Titinek. Gaizki jun baina ondo moldatu. Eta sartu behar zeukan, Cecilio mugitu ere ez baita egin, abiatu ere ez. Artista egortan, Hor bai, hor abiatu da, iritsi ere bai. Horre sartu. Eta tantoa berak egin gainera. Aurreko kuadroetara joana zen Cecilio. Txokoko pilota ura jasotzera. Ez zirudien oso aukera garbia, baina sartu eginda, boleaka da polita jodu, baztertu eta tanto Ceciliok egin duen laugarrena, Titinek adina, pentsa. Beste elkarrezketa bat ere badugu aurrera lankideo. Bai, izan ere Jon Redondo Eusko Jaurlaritzako kirol arduraduna dut ondoan. Jon, arratsaldeon. Bai, kaixo, arratsaldeon. Oraindik aulki bakar batzuk gutxik ikusten ditugu, baina tira lepo beteko dela orantxe bertan esan digute pilotaleku hau horixe da albisterik pozgarriena, Bai, nik uste gainez ikusia zola, ez da horrelako final batean, horrelako instalazio handi bat, oso, nik uste itxura oso namaten dula betea, gainez ambienteare oso nadago, eta nik, eta partidak dagoen ambientearekin relazio daukan dagona ikusteko gaitasuna daukagun hor. Izan ere, pasaden urtean hemen bertan izan zen Jemenakako txapelketaren finalean, eta tira, zori gaiztoko finala izan zen ura, gaur ja bestelakoa ikusten dugu. Bai, hori onge alen komentatzen, iaz lesionatu gintzan Pablito Berasaluze, eta nik uste gaurrea, egia da, Irujorren eskua ez dagoela oso ondo, baina behintzatea partidu txukumat ikusten dugun, da behintzat 22 bi taldea gortxe ibiltzen dian. Hori balduzi jo? Nik uste jendea behintzat du gorria dala favorito Aimar, baina nik beti korrentearen kontra ibiltzea guztia zaila, nik horren urdien alde ingo egan. Oso ondo, mila eskerretako osatu finala, eskerrik asko jo. Bai, eskerrik asko zuei. Korrontearen kontra lehen ere askotan ibilitako Izaki. Arraunlaria, Oriotarra. Eta askotan ibili beharko zuen, bai. Titinen sakea. Bederatzitik eraman. Txokoan Titinek iritsi eginda eta ongi atzeratu du Urrutiko Etxeak. Aurrera berriz ere Ceciliok, bolea. Boste terdi seira. Gaizki jotakoa, oso leku txarrera. Azte pilota jaso duen. Azte pilota jaso duen, hori ere bai. Baita hori ere. Bikain defentsan. Horri ere eutsi. Titin. Ezkerrez ongi atzeratu du. Cecilio, labur geratu zaio, nahikoa lan izan du, eta orain komeriak, ezin. Lan asko behar izan du tanto honetan Ezkarraiko atzelariak. Pilota agitzaileak eraman ditu. Meditu ikeragarriko, lan handi. Batez ere zabaleko ura, oso zaila. Oan kinutako etxeoan, hori Titinek zehatu behartik kontu dugu hartzen, baina tanto kaskarra jogatu dugu hain kontan Titinek horrez. Azkenengo horretan atzeraka euzi egin eta bi oinak airean zituela tira dio kolpea, baina ezin. 19:17. Eta oraingo honetan, Xavier... Aurrera, Elena. Bai, oraingo honetan, Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldu nagusia dut ondoan, arratsaldeon. Arrastion. Bueno, gantxo handiko finala gaurkoa. Aurrean, esango dugu. Izarrik handienak, hortxe aurrez aurre, eta atzean debutari gazte bat bizkaitarra bera, eta debutari ere kasu honetan veteranoa, ez? Tira, ez zaio ezer falta final handi bat izateko? Bueno, burura etortzen jat igezko finala, Pablo Berasaluze azkenian, apurtu zan gure aurrean, ez da? Eta gaur beste final berezia. Nik uste dut posiblea dela beste txapeldun bizkaitar bat eukitea. Ja, hementxe daukaguz gure azken txapeldunak, ezta? Eta beste txapeldun barri bat behar dugu. Baina hor gure aurranda eukiko duguzan pelotariek dira gaur daukaguzen artean onenak. Eta gure asmoa da partidu hon bat ikustea. Eta aldu nagusia usartze, alda pronostiko bat ematera?
Bueno, gauza bat, nik gitxi gora bera, batzuk esaten da legez, korazon partio daukat. Hau da, bizkaitar bat finalean, eta nik gura dut bizkaitar hori txapelduna izateko, baina beste alde batetik, Martinez Irujo nire zenidea da. Eta, bueno, korazon partio daukat, ezta? Bueno, dena den gauza guztien gainetik, final handi bat eta egun bat ikusi dezagula, hori da denontzat ere mesedegarri eta. Bai, horretarako etorri gara, frontoi eder honetan nik uste dut beteta egongo dela eta partido pilota on bat ikusteko etorri gara. Eta hori da garrantzitsuena. Eskerrik asko eta gozatu finalaz, mila esker. Bai, bardin zuei. Eta lehendabiziko hau aurrera doa pixkanaka, 500 pilotaka dara hurbiltzen ari dira, Beginok atzera, boleaz berriz ere Cecilio, Urrutiko Etxeak ere atzera, jarrita dago Cecilio, nahita zabaleratu du bolea, berriz ere airez, sotamanoz oraingoan, baliabide harrigarriak ditu mutilonak aireko jokorako. Txokora Titinek, ongi Urrutiko Etxea. Titinek berriz ere txokoan utzi du, oraingoan aurkaria behartu gabe, eta Cecilio gezin. Eskuin boleaz mugimendua behar bezala egiteko lekurik ez dio utzi ezker paretak. 20 eta 17 eta atxeden hartzera dator Ezkaraiko atzelaria. Eta Miguel Gallastegi hemen, gaurko peteren notako bat. Miguel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Txura polita duka pilotalekuak hemen goitik, haundia. Hau baino pilotaleku kaskarragotan jogatu duzuzu? Beti horrezen hon bieltze, gentia beteta. Hoizera, lehen holan egote zan, oin doizien be. Miguel, pilotariak Irujo eskuan min momentu, zenbat aldiz jogatu duzuzu eskuan min duzuela? Bitzitxan. Eskuan min eguan ian, esan jogatzen. Baina minetik minera izango da kontua, mina handia zenean, min pixkatekin eskuak eta minduta jogatuko zenute. Ez bitzitxan, orduan zeiruan pelota ezik itxeakon. Eskuan mina ez jogatu. Hori enpresak esaten zuena, baina pilotariak iskutatu zenbat aldiz? Egon ziren daneak, orduan menongo ziren, baina egenean eskuro ondo ez duanien izan jogatzen. Zenbat partido jogatzen zen ituzken urteak? Nik, urteak eukiritzuanik leño 1904, pero 1945, jugatu dituen 104 partidos. Era amarri betian, Eskuak zer ziren, eskua beha inintzen da. Aizkoran da inbiara eta bezua eta indarra ekartzeko eta horrek egin biarea, baina horretako amapolizioa bira da zaindu asko. Bukatzeko, ze partido espero duzu? Hau, Finala. Esan dau, eskerretik ez da hola ondo. Ez bada ondo eskerretik, ez da kolorei partidua. Nire ustez, baina nire irot, dana jogatu izela partidu hundi bat. Ikusteko ondo. Ea badala den, eskerrik asko eta zotu finalarekin. Miguel Gallastegi handia. Eskuak zailtzeko eta besoak indartzeko eta aizkoran egitea ere ona dela, esan di, Josean. Baserritarra izan. Txokora Urrutiko Etxeak, txokoan Titinek ere eta tanto. Amazortzi eta 20. Dena airean oraindik. Hemen Ormadikoa joko ziola uste izan du. Ondo gaiatik. Mugimendu ondo indik. Hor artistaek ditin. Eta Xavier, aurpegi ezagun asko gaur Bizkaia pilotalekuan. Eta horien artean Mikel San Jose Atletikeko jokalaria. Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon bai. Eta lehenik eta behin zorionak, balentria handia lortu duzuelako, pasaden ostiralean ja dagoeneko txapeldunen ligan sailkatuta. Bai, eskerrik asko. Egia da, urte osoa eman dugula opari honen bila, eta azkenean lortu dugu eta danok oso pozik. Eta orain zuen lanak eginda, lasai pilotalekura, pilotazale altzara? Bai, asko, ni txikitatik beti segitu dut, eta 16 urtetaino jolastu dut, eta pilota dut gustuko, eta aldudan
bakoitzean onan ator, pilotak ikustera, pilotari batzuk ere ezagunak ditut, eta bueno, disfrutatzea eta final polita ikusten dugun. Eta pentsatzen dut ezagutzen dituzun horien artean izango dela Andoni Aretxabaleta? Bueno, oso ezaguna ez, pilotaria bezala bai, baina bueno, argi dago aurten denboraldi oso polita egiten nahi dela Aimarrekin, eta bueno, gaur badauka aukera polit bat ondo egiten jarraitzeko eta txapela jantzeko. Favoritorik? Bueno, favoritorik ez dut ikusten. Ni agian pixkat irujo dut gustokoen, pixkat tratu gehiago edo daukadalako, baina bueno, finalaz disfrutatzea eta bueno, irujok irabazten badu hobe, baina bestela bueno, beste baten. Eskerrik asko, Mikel San Jose, mila esker. Vale, zuei. Mikel San Jose, Atletikeko jokalaria, Beñatera ikusi dugu hor. Asier Uribe Larrearen mezua, naiz eta Bizkaitxarra eta Aimarren aldeko eizen, gaur Irujo eta Abelek irabaziko dabilela pentsatzen dut, ia ez dutan asmatzen. Atzera Titinek partida berdintzeko aukera gorrientzat. Eta atzereko tantoa Titinek induna bikain, eta bai hau ere. Ogeina, ados jaun Andreo, gados. Seigarren berdintzea. Bat eta huts urdin, bana, 8 eta 2 urdin, baina 9 berdintzea lortu dute gorriek. 12 eta 9 urdin, 13, 14, 16 eta 14 urdin, 16, 20 eta 17 urdin, Ogeina. 14 eta 13an bakarrik aurreratu dira, Errioxarrak. Urrutiko etxearen gantxoa. Bolea Cecilio. Gozo. Ireki Titinek ederki. Bigarren aldiz orantxe aurreratu dira Titine eta Cecilio. 21 eta 20. Olaizola gaztea. Olaizola gaztea duzue bai. Aimarren eta Olaiaren semea hortxe da, ama ere. Eta Asier Olaizola ere ikusi dugu hor. Une artean orain, Olaizola darrak. Titinen azken sakeari bolea zerantzun dio Urrutiko etxeak. Zabaletik eraman, Cecilio ederki. Oso hasiera kaskarra eman dio Ceciliok, baina gerora dezente hobeto jokatzen ari da. Urrutiko etxea, ordu aukera, ongi atzeratu du, boleat, jaso ezkarra itarrak. Mikel. Titin, Txokora, Aritz, eraman. Ezkerrez, 8:30 jaso Ceciliok. Begino. Jeitsi, baina ezker hormara behar beste bildu gabe. Titinen gantxoa urrundik. Dezente behartu du alere. Atzera Cecilio. Ongi Aritz. Ireki Augusto. Aritz. Jaso. 550 pilotaka da partidak. Larri izan da Cecilio hori atxapa gainean. Boleaz orain. Ormabikoa. Urrutiko etxeak bildu. Titinek ireki. Bolea. Txokoan dejada Aritzek. Beste bat Titinek oso kaskarra. Beste bat Mikelek. Begino gantxoa.
Cecilio ez du askorik atzeratu, baina alere nahikoa izan da. 22 eta 20. Garaipena azkenean Errioxarrentzat. Postatzaile aurre hartzea, baina gehien balio duen garaian aurreratu dira. Eta gustora izango da, gusto. Zorina, felicidades. Bonito partido, ¿no? Bueno, eso hemos ido. Yo creo que al principio ha habido más fallos de los habituales, de los previstos por parte de una pareja y otra, pero o la segunda parte creo que hemos estado mejor y al final pues ha caído la suerte de nuestro lado. Bueno, y ahora la final. Has estado en los vestuarios con los 4 pelotaris. ¿Cómo está? Bien, el ambiente siempre decimos es genial y fenomenal. Han cambiado todos juntos y tanto una pareja como otra pues están animados, convencidos de que nos van a dar buen espectáculo, que cualquiera de las dos parejas puede ganar y en un principio bueno, va a depender mucho sobre todo igual pues de la pareja que nos regale. Este es un frontón duro, los zagueros van a tener que trabajar mucho y adelante quizás el que esté un poquito más acertado pues se puede llevar el gato al agua. Vale. Itin hirugarrena gaur ere irabazi. Begira ze itxura dotorea duen Bilboko Bizkaia pilotalekuak. Lehen partidan jokatu duten pilotariak badoaz eta protagonista nagusiak orain kantxara. Eure jotako txalozaparra da entzuten ari zaretena. Pilotari gazteak hor ezkerreskuin zituztela kantxaratu dira. Lau finalistak, lau protagonistak. Eta partida, lehenbiziko partida honek utzi dizkigun zenbait pilotakada eta jokaldi ikusten ari gara. Hor, Aritzek potiboleaz geikitzen ari zela kolpeat ira nahi izan dio, txapapera joan zaio. Urrutiko etxeak txokoan utzita egindako tanto polita. Oso polita. Jo gehiago egin dute, askoz ere indartsuagoak eta jotzaileagoak dira, baina Errioxarrentzat izan da garaipena. Aritz Beginok egin duen tanto ikuskarria doido iritsi pilota zailera. Ireki eta tanto. Itinek txokoan egindako bi bata bestearen atzetik. Aurreko kamera horrek, txapapeko kamera horrek, benetan erretikapen interesgarriak oso politak eskaintzen dizkigu. Dezente bilu behar izan dute atzelariek biek ere. Txokoa zaintzera ere askotan jeitsi behar izan dute. Hauexak beraz, lehenbiziko partidako irudiak eta estatistikek utzi dizkiguten datuak eskainiko dizkizuegu. Gogoratu, 22 eta 20 azkenean, 20 eta 17 aurretik joan dira Urrutiko Etxea eta Begino, baina azken 5 tantoak segidan egin dituzte. Aspeko pilotariek, hauexek partidak utzi dizkigun estadistikak. Titinek egindakoak 8 izan ditu, Dejadazpia Airez 5, moztuta 8 galdutakoak, 2 erasoan beste 2 garbiak. Urrutiko Etxeak berriz egindakoak 10, Iparetaz 1, Dejadaz 3, Airez 1, moztuta beste 3, atzean 2 galdutakoak, erasoan 4, garbia bestea. Eta atzelariek. Cecilio Balgainonek egindakoak 4. Bat Ormabikoaren bitartez, partidaren hasieran 2 Airez egin ditu, bestea atzean galdutakoak, eramateko sake bat eta 4 pilota garbi, baina galdu dituena gehienak hasieran. Aritzek berriz egindako 1 izan du, Dejadaz, galdutakoak antxokoan iritsi eta ireki duen ura, galdutakoak 5 honek ere. Pilotak da, 564, ordu bete eta 3 minutura ez da iritsi partida, 24 minutu eta erdi jokoaren iraupena.
Bilboko Bizkaia pilotalekuan finalaren atariko norgehiagokan Titin hirugarrenak eta Cecilio 22, Urrutiko Etxeak eta Beginok 20. Finala oso osorik eskaini nahi dizuegu, horrez gain bi atzelariak etorri direnean haien adierazpenak biltzeko modu ere izan dugu eta horiek ere eskaini nahi dizuegu. Aurrez usarte labur bat 3 minututxo iragarkientzat. Horrentxe arte. Arratsaldeon berriz ere pilotatzaleok, 6 eta 16 minutu dira, zuzenean eraia zaizkizue Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Eta hortxe dira, jada, lau protagonistak lanari ekiteko prest. Lehen Juan Martínez de Irujo harrapatu ahal izan dugu, lehenbiziko partida hasi aurretik, lehenbiziko sakearen aurretik horre aldageletako ate inguruan zegoen, eta ez du arazorik izan Koldo Aldalurren galderei erantzuteko. Aimar harrapatzerik ez dugu izan, hemen ate ingurura ez dut uste hurbildu ere egin denik, baina bi atzelariak harrapatu ahal izan ditugu pilotalekura etorri direnean. Abel Barriola, veteranoa, baina lehen finala jokatzera etorri dena, eta Andoni Aretxabaleta, hau ere lehen finalera, baina lehen parte hartzean, orain dela oso hilabete gutxi, bigarren mailako partidei jokatzen ari zen mutila, eta gaur Bilboko Bizkaia pilotalekua leporaino beteta dela, finala handia jokatzera etorri da. Hauxe esan digute biek pilotalekura etorri direnean. Bueno, Andoni Aretxabaleta, ze gorputzaldi ekarri duzu gaur Bizkaia pilotalekura? Momentu zona, ondino frontoraz gaurten, da partida horretik ez gaurten gemengo, gero partidun sartutako nehingo berroa, baina momentuz tranquil. Sensazioak onak, jaiki zeanetik? Bai,
betiko mendiko osterin, da izerria prota, eta ja, gu estorriga, osea, ja, desietan azteko. Behar bada, bueno, horre irteten zarenean hor burrundak eta behar bada eraginen goizu, baina nik ikusten dut lasai zaudela eta finalari ekiteko guztiarekin eta txapela etxera eramateko gogoarekin. Bai, hombre, on tranquila, baina gero bakiten azela ongo normala, ez? Horrein beste jente goti eta ero garrasi batzuk entzun gauz. Eta bai, horri pidun nervioso, baina, bueno, espero kontroleti hor nerviosu, eta ja niroen aldoten emon, da iraztegun. Suerte izan, eskerrik asko, Andoni. Bale, eskerrik asko. Bueno, Bel, ze gorputzaldi ekarri duzu gaur Bizkaia pilotalekura? Bueno, gorputzaldi ona, ez? Bueno, ongi, ja, aste utzin zehar lanakinta, eta bain importantena falta da, ez? Kantxaratera, ongi jokatzea, eta noski, irabaztea, eta, bueno, lau pilotarik desio berdina daukeu, eta haber nork irabazten duen. Egun handia, eta zuretzat oso berezia. Lehen da biziko, binakako finala. Bai, alaxe da, ez? Jokatuko dutena, bai, iritsi naizena beste bat izan duen, baina alaxe da. Nik uste lauentzako finalak beti gauze berezik izaten dela, ez? Momentu gutxi die, olakoak, oso gutxi hiru urte guzin zehar, eta horrexegatiken, denontzako nik uste berezi izaten dela hemen egotea, esan nahi do gauzeko ongin ditula, baina azkeneko txampa edo azkeneko etapa edo nahi dozun bezala ditu falta da, ez? Eta hortan, bueno, buru belarri, daukun mailaiko bena eman beharko du, eta noski badenak helburu berdina daukeula, eta dena emango du 22 iristeko. Hementxe ditugu ondoan, txapelak txukun dagoeneko prestabel, ikusi hutsarekin, ez, naia eta gogoa areagotu egiten da. Bai, alaxe da, ez, hor ondoan ikuste jozonen, bueno, politxe delako, ez, azkenen, txapelak asko esan nahi dulako pilotarintzako, eta trofeoak ere bai, ez, eta, bueno, hemen ondoan eukitzea, bueno, bai, estomagoan, kilikak sortzen dazkizu, ez. Suerta izan, Abel. Bale, eskerrik asko. Zuri. Txapela gortxe daude, zain, dotore askoak, baina ez dakigu zein burutara, zeinen buruetara joango diren. Horretara etorri dira, txapel horien bila etorri dira, lau pilotariak, baina bi besterik ez. Beraz, ikusiko dugu, meriturik gehien zeinek egiten duen, 22 iristen den bikotearentzat izango dira gaurko bi txapel horiek eta pilota hauesekin jokatuko dute gaurko finala. Trezintoa kendu. Eta 6 pilotak jada pilotarien eskuetan. Aimarrek 3 hartu ditu berehala. Lehengoan asteazkeneko pilota aukeraketan hautatutako 3 hartu ditu berehala, beste 3 berriz urdinentzat. Eta lehengoan materialarekin inolako arazorik ez zuen izan, Josan, espero izateko azoan behar bada urdinek material bizixiago aukeratzea, eta alaxe izan zela ematen dik, baina inorketzian kexarik izan behintzat, eta orain arte azken partidetan ikusi dugunarekin eta aurtengo txapelketan ikusi dugun materiala kontutan hartuta, aurten ere, gaurko finalean ere, ez diegu horretan akatsik gutxik espero. Hala ematen dik, eta lehen onbeak esan ziren gaina pelotari beak, eta pelotari beak hori izaten guenen normalen, aldatzen jo pelotak egun batzutan, baina ez zarak ibiltzen izango nik aitzikik. Esan zin Aimarre, behanak, kontizitik gutxizio atetzen zirenak. Eta 3 jona berriz, bote gehiago eta gehiago atetzen zirenak. Desberdinek, baina pelota honak, bi bikotenak. Eta ez ustek eta izatek jo, baina ez zarak ibiltzen daute txapelketan gainea, nik uste pelotarik eta oso keja gutxi izan duela eta hori hona, la pelotatza. Aurten gutxi, zeak hautatzaileen gatik eta kontu gutxi izan dut, eta hori seinale hona. Hori oso seinale hona izaten da hautatzaileen gatik, epaileen gatik eta zer esaten ez denean, hori izaten da seinalerik onena. Pilotaleku bikaina, materiala aitzakiari gabea, pilotariak goi mailakoak, ea finala ere maila berekoa den. Beno, beste txapeldun baten ganagoaz. Bueno, txapeldunen ligan sartzea lortu duen entrenatzailearen gana behintzat, Ernesto Valverderen gana, ea zer dioskun. Nik nego bintzat
Ez nuen Ernestoren eta Helenaren ahotsik entzuten, hor arazotxoren badugu gantza. Eta konpontzen duten bitartean, Xavier, Jokin, etxen izemen dut, Jokin. Arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, segun ederrak izaten diren hauek, festa hundiak, eguna hundiak. Bueno, irabazi eskero asko zobeak, baina hau gozatzeko egun bada. Bai, hori da, ez? Pelota zalentzako egun politia da, eta, bueno, pelotarientzako batez ere hobeago, ez? Bueno, Juanen eskuari buruz ari gara, Antonik zer moduz erantzungo duen, baina azkenan final bat irabazteko gauza asko etorri behar dute parean. Ze final klase espero duzu? Ba, esan dezu bezala, hori da, ez? Gauza asko izan behar diela, batez ere, bueno, bakoitza beran mailatik aldan gehiena ematea, hori importantea izaten da. Eta hori lortu eskero, bueno, ikusitza zentu dauden, frontoian, nahiko final paretsua ikusi daiteke, atzelaria, bueno, ez die hola purtzeko pelotariak, biak ondo kentzen dute, asko kubritzen dabe, eta hurrian, onena daude, orduan, ez dakit, lauretatik bat, bueno, ez para ondo ibiltzen, igual hortik jun lehike partidua, ez dakit. Zorte izan. Bale, eskerrik asko. Jokin Etxaniz, asteko zuzendari teknikoa. Eta txapak, ea zer erabakitzen duen. Ea lehendabiziko sakea, nori fortunatzen zaion. Ez du inork hemen, babese eta animo faltarik. Giro ikaragarria. Astoreren diseinu berriak, soinean, kamiseta berriak eta txapak zer erabaki du gorri. Aimar Olaizola eta Andoni Aretxabaletaren kolorea da hori. Beraz, Goizuetarrak emango dio hasiera gaurko partidari. Eta gaurko partida, nik uste, gauza askorengatik izan daitekeela historikoa alde batetik. Aimar Olaizola irabaziko balu, 13. txapela izango luke lehen mailan, eta Julien Retegiren txapel kopurura gehien hurbildutakoa bera da une honetan, eta oraindik ere gehiago hurbilduko litzateke, 13. izango luke gaur irabaziko balu. Juan Martínez de Irujok irabaziko balu berriz, binaka haundienen klubean sartuko litzateke, 4 txapel ditu, gaur 5. irabaziko balu, pentsa ze izenekin parekatuta geratuko litzateken, Julien Retegi eta Antxon Maizekin parekatuta geratuko litzateke. Andoni Aretxabaletak irabaziko balu berriz, 1991 urteaz geroztik lehenbiziko txapela litzateke pilotari bizkaitar batentzat lehen mailan. Eta Abel Barriolak irabaziko balu, hau ere klub oso esklusibo batean sartuko litzateke. 3 espezialitateetan txapela lortu duten pilotarien klub mugatu eta esklusiboan. Osagai on asko gaurko finalak. Pilotariek daukatena ematea falta. Dena biribiltzeko. Daukaten jokoa erakustea. Xavier Ugarte Loboren mezua, ezkerreko mina Juanentzat favore, askotan partidua amaitzen du, hain arma handia duen eskuina erabili gabe, animo Juan. Ikusiko dugu. Lehendabizi, berak jakin behar du ezker hori nola daukan. Lehendabiziko tantoetan eta ea zenolako sentsazioak dituen. Ezkerreskua bat ere kolpatua sentitzen duen edo minik ez duen, eta espero baino hobeto daukan edo zaindu beharra ikusten duen
eta azken partidetan bezala eskuinez lan gehiago egin eta aukera hobeetan bakarrik sartu beharra daukan, ezkerrez? Gai egitzain dela irutizatak, irukon ezkarrangatik. Beste kontuik ez dakizan, atzeneko hilabeten. Eta bai, ez dik ondo eukiko, baina lehenko atzeneko partiduna ikusi ben, ondo moldatu zala. Hau gaina mutil gorra, eta etxeok nik ez gara dudik erantzungo jola. Igual beste azutan bezala lauti eta irutarriti eta laguntzeko eta pelota eta leztala sartuko, eta eskubiz atzeneko partidun ikusi zan bezala askoz lan ingin gaula. Baina, behin egia etziok etekinik atea, bere jokuio, bere eskubiko golpe horri, eta guain ateatzen airek eta arriskutsuek hor eskubiz atzelari kastigatzen hastean. Hasi da partida, Jaun Andreok! Eta ongi hasi da, Laurak ere gozatzen eta astintzen hasi dira. Abel Barriola. Eutsi Andoni. Joanen ezkerrairea indartsua. Ongi Aimar. Barriola. Aimar oso bizi, jaso Joanek. Ez du gozatu Olaizolak, leku txarrera, eraman Barriolak. Aretxabaleta, ezkerkada luzea, ona. Txokora, ederki pausatu du Olaizolak. Bat eta huts Gorri. Lehen da biziko tantoan, 21 pilotaka da. Nahasian zen, ibilitxo, gozaz gaitz. Eta horrezin kendu, Irujok eta Aimarrek eharki aprobetxatu dik. Jose Luis Landa artekaria, segundo bat bakarrik, lanean ari zarata. Ze diru atera da azkenean? 1.000 Bueno, 1.000 azpitik. Espero zenuten dirua? Bai. Lan asko egin. Baina azken egunetan aipatu dena baino errespeto gehiago, Errespeto gehiago. Normalan bizka. Benetako dirua, 160. Bi aurrelariokin gaina, bi aurrelari handiokin. Joanek bolea zerantzun dio Aimarren sakeari. Eta txapara joan zaio Goizutarrari. Bana! Eta Urdinak saskira orain. Andoni Aretxabaletaren guraso senitarteko denak hor dira. Urduri asko hasiera ona eman dio Andoni. Oso hasiera ona ere. Kaliforniatik iritsi zaigu mezu bat. Txinoko ezkerparetan jokatzen dugunon partetik besarkada bat. Beste batzuei, lagunok, behar honda izuela. Ni atzena junitzaren mexikarra bakarrik ikusi nizkin ban. Eta txarra alda? Ez, txarra ez, baina Euskaldunik ian nula ikusi, ezkerpatan, txinon. Norbait, aritzen du oraindik, aritzen du norbait. Eta beste agur bat bidali nahi dugu bankara. Nafarroa beherera, lehengoan Menditarrak taldeko artzain kantariak izan genituen solaskide larun bat gauean, eta haiek esan ziguten igande arratsaldeetan 5:00 7:30 kalean katurik ere ez dela ibiltzen, eta ardiek ere han egon behar izaten dutela bakarrasko. Katurik ez dela ibiltzen, esan duzu Xabier, baina uste dut pilota pixkat ibiliko dela. Irujoren sakea. Aimarrek Sodamanoz erantzun ikaragarria eman dio sakeari. 8 dira alajaina. Aretxabaleta, pixka bat. Gainera etorri zaio Joanek txokoan. Ongi Aimar. Bila doa Goizutarra. Kanbora, baina nora. Beran txenatu, baina horti neurri hortan Aimarre bazegin. Izkutatzen, da gain gontan nabarmen aldeintzo gaina. 2 metro terdiren okerra izan du pilota horrek. Bi eta bat, aspeko bikotea lehen da biziko aldiz aurretik. Asegartzekoak aurreatu dira bat eta huts, bana orain sakeak bi erreferak bat.
Horri ere airez erantzun dio Aimarrek. Juanen eskuinka da, luzea indartsua. Eraman Aretxabaletak bikain erantzun dio. Arriola, ezker hormaran. Labur geratu zaio Juani, jarri ezinik. Gantxoa, ongi Aimar. Ederra, oraingoan bai, oraingoan bikain. Oso ongi joan da pilotaren bila eta ederki markatu du. Partida hasiera bizia eta orekatua. Txantreatik jaso dugun mezua, Euntze tabernan denak abelen alde. Carlosek berriz, Bartzelonatik ere final handiaz gozatzen, aupa Irujo. Boleak Juan. Aimarrek beste aukera bat eta ez du barkatu horrere. Sakeari airez erantzun bai, baina gero hor batet erdian uztekotan ez du horrek askori balio. Olaizolaren sakea. Hasiera ez da, oso piloteatua izan, Seigarren tantoa jokoan, eta oraintxe 50. pilotaka da. Ongi Abel, ezker hormarantz. Irujo. Erki atzeratu du, herria bikain sartuta. Jaso Andonik, botez berriz ere Juan. Orain bien tartera. Eta Aretxabaletak ezkerrez pilota garbia gandu du. Eta hor ikusten da eskuinez, aurkaria nola behartzen dituen. Aurreko eskuinka da ongi luzatua, gero berriz bien tartera. Bai, horri Irujok hortze, behar partiduko dinamiko mate hau, horrek eskubit minon bilezak, tantotan ikusiek. Eman iteziok eta urruti biltzen dik, eta gero gainea Aimar behi dauzteie. Aimar behi daun bitarten sinale hona, bikote urrientzat. Sotamano, zerantzuna izan dio Aimarrek. Azkarra, batu hasiera. Batu hasiera oso azkarra. 56 pilotaka da besterik ez. Sotamanoz gozatuz gero, boleaz baino askoz ere gehiago atzeratzen da pilota. Lehen 8 erdian, jarri du Aimarrek errestoa, pentsa. Baina orain honetan, zuzenean lurrera joan zaio. Olaizolak 3 egin eta 3 galdu. Juanek egindakorik ez, galdutakorik ere ez. Atera du Juanek, oraingoan pasatzen utzi dio, baina etzen ederra. Luze eta gaizto, bai. Etzen ederra. Aurro gozakea laburuxea batu du Juanek, eta orain Aimar nik uste kuadro erdi bat aurrera gozegoela. Horregaitik handitu gainetik. Mundu zabaletik eitb.comen bitartez ikusten dute finala hainbat eta hainbat pilotazaleek eta urrunneko bazterretatik ari zaizkigu mezuak idazten. Iristen, Irukoren ezkerrak beti bezain ongi erantzungo du. Partida itzela ikusteko gogoz. Agurrak Miamitik dio Iker Etxebarria. Abelek berriz ere ezker hormaran. Eta Andonik jaso bai baina kanpora.
6-3 aurretik, Odei Murugarrenen mezua, Irlandatik ere finala trofatzeko prest, Aupa Juan eta Abel. Pilotak txapel bat zor ditu, Arantxa Bidaurrek, goraintziak Alemaniatik, hemen ere euskal finala trofatzen ari gara. Charli Urizarrek, Aupa Andoni Orlandotik, Dani Villarrek, Aupa Aimar Alemaniatik, pilotarako momentua sakratua da, are gehiago binakako txapelketaren finalean, garaipena gaur gorria da. Atera du Juanek, erdi-erdikoa, ez daue asko zobea, baina bikain erantzun dio. Abel. Aretxabaleta. Juanen bolea. Egun urdin, lehen biziko aldiz. Irua urdindu da, 6-3an, atzera Juanek. Ondo. Ireki apur bat, Aimarrak berak erantzun, Barriola labur geratu da bera. Gozatu gabea. Andonik ere ez du askorik garrotu. Aimar, moztu. Eutsi Juanek eta kendu. Irujo. Erki, hartze zartada eman dion. Jaso Aretxabaleta. Botez berriz ere, Iberoarra. Beste eskuinkada handi bat. Andoni, amarretik ongi. Barriolak ere oso atzera. Jaso Andoni, bikain. Juan, oraindik atzerago, hau errebotera dator. Errebotean hilda Juan Martínez de Irujoren eskuinkada, nio. Orain honetan astindu du eskuin beso hori, Abel Barriolak ere urruti jarri du eta azkenean Juanek goia gozongi aprobetxatu eta errebotera 7-3 etenaldia eskatu dute gorriek iragarkietaragoa. Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Irujok eta Barriolak 7, Olaizolak eta Aretxabaletak 3. Iberoarraren azken eskuinkada, errebotean hilda. Juanen sakea. Laburra gurutzatua, indarrean oso ongi erantzun dio Aretxabaletak. Barriola. Erki. Eutsi Andoni, Juan. Pelotorik nagusitzen erabat, Aimar behi da. Aimar jokoz kanpo. Eta pelotonekin bizkate zinen, leku txarreti, haide pelotan, Aretxabaleta. Zortzit da behatzeti askotan, da zaile gora. Orain Aretxabaletak berak sartu du ezker orman Abelek.
Ala eta guztiz ere besoa luza egin da. Jodu, gehiegi arrotu, 4-7. Eta saskira doaz gorriak. Emaitzen mezua, Arango Aranetik, Artzazaleak Apoaren alde, Eutsi Aimar. Aitor Briongos del Yelmok, Aupa Irujo eta Abel, Belgikatik. Abelek binakako txapel bat merezi du. Miguel Arretxea Manterolak, Paristik ere begira, Aupa Aimar. Irantzu Martínez, Perutik, Aupa Irujo, finalaz gozatzen. Alex Gonzálezek, Sofia Bulgariatik ere finala ikusten, Aupa Abel. Ez dakizu ez nolako poza ematen dituzuen. Beno, honen arira esango dizuet, asteazken iluntzean, 9:30, 10:25 aldera hasita. Txapeldun bat eta txapeldun orde bat. Kontrako estarria saioan izango direla. Bi atzelariak, Abel Barriola eta Andoni Aretxabaleta. Asteazken iluntzean ETV baten. Abelek, larri baina jaso. Ireki Olaikola. Ongi erantzun dio Juanek. Kantxo oso azkarra eta ona. Aretxabaleta geraman bai, baina kendu ezin. Abel zalantzan geratu da, Aimar bera, boleaz erantzun edo ez. Pasatzen utzi dio pilotari, Aretxabaletak jaso bai, baina kentzerik ez, eta Juanek ederki baliatu du aukera hori. Eta berriro ere aterako dute, lehen urdinek atera duten pilota, hau da, pilota bakarra, beraiek atera duten pilota bakarra. Gogoratu, gorriek, dagoeneko 2 erabili dituztela. Eta beraz, horre badirudi gustura ari direla Juan eta Abel pilota honekin. Sotamano Aimar, ikain. Irujo, txokora. Ez du hor asmatu, Aimarre gatzera. Barriola, eraman eta apur bat ireki. Aimarri ezkerra irea deskonektatzeko. Ez du gozatu, kontuz. Eraman Andonik. Barriola. Hor Sotamano sartu nahi zuen Juanek, baina Aimar izan du parean. Sartu harrezako Sotamano da gaintzen dinamika aldatzeko partiduna, gaintzen ere bat urdin agintzen nahi delako. Atzeneko tantota. Sotamanoa bikaina beheratzi terbira, eraman Aretxabaleta, gila doa Juan. Kantsoa oso ona, eraman Aimarrek. Bilekuteko garra zen. Aretxabaleta bolea, jaso, Juan. Atzera gora. Ezer orman gora joan zaio. Tantoa erabat menpean hartuta zeukaten, eta neu ere hori sepentzatzen bukatuta behartzen. Aimar Olaizola, hainbeste behartuta gero, han boleaz goxo usteko denbora ezatu izan. Botez jarri da bintzat, eta azkenean tantoa gorrientzat. Arantzamendik, Ondarroatik, Aretxabaleta eta Aimarren alde, Aupazuek. Iñaki Etxeberriak, Baldorban analogikotik bada ere, pilota ikusten Aupa Aimar, eta Bibazuek. Goai kontan erantzun ikaragarri mantzio boleaz, Irujo, Hormotz, Abel, bai ondo moldatuek. Hor larri atzea berriz. Pelota bajuxioa, ez bajugoek. Gutxio ateatzeana eta ezin jarriz, aurreko bizioa zalako. Justuan zen ikusten dek, ematen nahi dielako, txekitzeati baino Andoni larri zebilek. Gero, asko aidek hemen atzetik. Asko egin beharrean, oso urrundik, gainera, aldu emezala eusten, Juanek txokoan ederki. Bikain. Eta iritu, dinamika partiduna urdinen aldekoa ez. Agintzen ari dira, agintzen.
Jon Ander Olazabalen mezua, Helsinkitik Hernaniar ikasle talde bat partidaz gozatzen, aupa Hernani. Galdakaoko Patxiku lokalean partida jarraitzen, Unai Agirrezabala eta lagunak, aupa Juan. Nafarroako Satortzulo lokaletik, aupa Irujo, urrengo urtean Ladis finalera. Eta Xituk, Aimar onenak emateko zio oraindik. Juanen sakea. Aimarrek sartzerik ez, Aretxabaletak jaso, Irujo. Atzera Bele. Bien tartera. Jaso Aretxabaletak. Edarkia bele, ondo pelotan muitzen ere, bai, hor lau los kuadro dira ere, bai, beha ondo muitzen. Sokora Irujo, horretu engainatu Aimar. Sotamano, Ikainabel, arro. Ezkerpa, eta gaine. Zazpira eta ezker Ormarantz. Ezkerra irea, luze, Aimarrek. Alduen lekutik sartu eta urkariei erasan nahian. Gantxo ona. Eta Juan Egezkin altxa, 6 eta 9. Eta piloteoan garbi nagusitzen ari dira, baina ez dago, hainbesteko alderik, Emaitzari erreparatuz gero. Berriz ere, Saskira gorriak pilota aldatzera doaz. Eta gu iragarkietara. Amar eta 6, tanto laburra izan da azkenengo, pilota aldatu eta Aimar aukera izan duenean errematera joan da, hor Abelek ez du izan kentzerik, Bexamarretik sartu da Aimar eta hau ere kanpora joan zaio. Sartu inbehar, aukera on gutxi eta galtzailes Xamar zabilek Aimar, hasiera hontan. Hasiera luze hontan. Baina ez da partidu erreza behantzat, pelota askotan pasatzen nahi dizkiola, aukera gutxi, tortza dizkiola ditan sartu inberra zeugek, eta ezinen, eta beti asmatzen zaila baita. Irujo, bila joan da, Bexamarretik sartu behar izan du honek ere. Lehen aurrera izan bazan. Baina honek ez dauka, sartzeko, edozein lekutatik sartzeko hainbesteko premiarik. Honi aukerak, etorri egiten zaizkio berak sortzen dituelako ere, bai. Aretxabaleta, arro ongi. Abel, ara, ez da parte honeko izan bote hori. Ez da parte honeko izan bote hori. Pilotaka da arroa izan boten baina. Era baldituen, Zazpi eta Amar. Era baldituen pelota.
Asier Lekuek, Boloñatik Irujo eta Abel animetan, aupa Irujo honena hasta, oraintziek Bediako herrieri. Eta Izkorbek, papel hau gure herrira heldu du, aupa Aimar. Bado hau baitola. Polea, zentzen egoan ikaragarri mantzio. Gantxoa Juane, eraman Aimarrek, eraman baino gehiago, eraman baino askoz gehiago, tantoa gainera bera. Ezker gantxoa hona zalamatezin eta... Zer egin dion. Bai. Pasatzen utzi dio Juane. Oso ongi erantzun du Abele. Bikain. Aretxabaleta. Beste baitegunetan ezen fresko ez behar bada Andoni. Ez ikusten nahi libre, bat. Galdutako badik eta ez gauzatek nola zango bagaizkia idala baino librezio eta gehiago libratuz eta beste unetan mehun askotan hobeto ikusitela irupena tokeak. Irujo txokoan atzera Aimarrek, ederki, errat. Ederki, Abel. Ederki kentzen nahi pelota, Hortxe, montzio. Oso ongi Barriola. Barruan Oztaoza. Hildu Juanek, ongi. Kanpora, oso ongi markatutakoa, baina hau ere kanpora joan zaio, bost galdutako ditu. Hortxe zeo, galdea, partu izatela indea. Aimar beste batzutan nahi aukerik gabe, Aimar Barriola ondo kentzen nahi zaio, aukera gutxi, arriskuk hartu, eta beste batzuta bezin, baina asmoatzen nahi. Oaine gutxiz, gutxiengatik, ikara arrizko erremate izan dek, baina gutxiengatik kapo aldentzio. Suerte falta pixkeat eta beste batzutan bezin zuzen ez ebilek. Andoni Aretxabaleta bera gaztetan Markina Xumein eta inguruetako beste hainbat eta hainbat aurro bezala prestapuntan pixka bat initakoa da, probatu behintzat egin zuen. Eta puntistei ere gustatzen zaie, eskupilota Andoni Ormaetxearen mezua, Pompanovic, Floridatik be, finalaz disfrutetan, aupa Aimar, eta besarkada undixe familiziai, Gou Zaldibar. Eta Mikel Urrutiko txea dut hemen ondoan. Mikel, partida ikusten, gozatzen, sufritzen, zertan ari gara? Itxe bertan, noten azultzatik, eta egia esan Irujo eskumaz fresko ikusten dut, ez? Pero Aimarrek aurrean hartzen duenan ere, velozia ematen du, ikusi dudan biletan bagantxoekin, justo suerte txarrakin kanpora bat hau, partidu oso ireki ikusten. Oso ireki horrein lan erditen gaudelako. Ialan da, ez? Igual, pilotuan da ikusten da, urdinak dominatzen ari direla, Aimarreri kentzen, da nik uste Irujo eskumakin min handia egiten ari dela. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Sakea laburra gurutzatua, Andonik eraman, orain beste sake bat. Jasori ere. Barriola. Ederra. Oso pilotaka da ona, gain erantzun dio Aretxabaleta, oso ongi ere. Irujo, bien tartera. Doa Juan, ez da sartu. Gauzak oso argi ikusi ezean. Ez du sartu nahi, Ibero Barrak.
ezkerrez, osongi. Andoni, gehienean Leizarraren bizkarra ikusten ari da. Eusi. Irujo txokoan. Aretxabaleta. Horrela bat pasatzen, Eimarrei. Tantotan oso ondo, Inek Aretxabaleta, lan zaile, beti bizkarra ikusten eta barrundek, Kantxatik bildu Andoni. Pelota gehixo libratzen eta tantontan hobeto xeo. Irujo, hor ere ez da sartu. Atzera bele, gerki. Piloteatuena. Abel Barriola. Atzelariak nor baino nor gehiago. Aimar sartu da, luze bikain. Eraman Juanek. Moztu Aimarrek. Barriola. Ondo kendu gainera. Ondo Juan. Andoni. Eusten. Olea indartsua oso, jaso Aimarrek. Erraz. Aretxabaleta. Eutsi. Juan engantxoa. Eraman Aimarrek. Barriola. Atzera irateko lehia tantotan. Partidu tatu gogorrena. 60 pilotaka da. Eutsi Abelek. Eutsi Andonik ere. Irujo sartuko da, baina botez, leku txarretik. Aimarrek atzera, goiak osta libratuz. Ondo kentzen Abel, Amok. Labur geratu zaio eta... Gelditu egin da pilota. Bai, ez da, lehen Aimar Abelena bezain nabarmen, baina honek beste zaitasun bat izan du. Ezker Orman sartu zaiola. 12-8 lautanturen aldea berriz ere. 7-3, 8-4, 9-5, 10-5, eta orain berriz 12-8, baina alde berberak gero eta balio handiagoa dauka. 22 hurbiltzen ari diren einean. Berasteiko Basurde lokalean ere gozatzen ari dira. Eman Abel diote. Einaut Etxebarrik dio Andoni gaur doktoratuko dela. Aretxabaletatarrak gogorrak gara gero dio. Ez daukagu mezu denak irakurtzerik, barkatuko diozu gainerako. Lehen dirua entzun dugu, lehen da biziko pilotaka da jo aurretik 180, 70, 100, orain diru bera dago, baina beste kaldera. Lehen gorri, orain urdin. Bakea laburra gurutzatua, Aretxabaletak eraman. Abelen eskuinka da. Jaso Andoni. Irekin Juanek. Ezker Orman sartu zaio Abeli, eraman. Aimarren keinua, atzera Aretxabaleta.
bat ireki orain. Irujo, txokora. Minututik gora tanto hau ere. Eta berriz ere. Zenbat, hirugarrena. Zenbat horrelako. Pelota honekin dena gaina, pelotan gatiotea. Ezin lehinek, haue, botea. Edo ez eta... Edo behar bada Josean ez etasunagatik, edo... Zait, dirutzen, baina, oaingoa gaina bestetan gelditu. Oaingotan boteare, pelota hausita baleoke bezala. Bai. Pilota barrutik lehartuta balego bezala, edo ez da, parte honekoa izan hau ere. Eta Barriolak ia bigarrena du, Begira. Ez da, parte honekoa izan, Bederatzi eta 12. Ez da galde handi, markagaion alde handi izan ez baino. Horentxe eman dute errealizazioetik datu bat. 3 kasuetan lauko arrastoaren gainean egin duela botea pilotak. Hori ote da, ba? Azkenen honetan ala zirudien, aurreko bietan ere ala izan ote da, ba? Erki Barriola, ezker orbanantz berriz ere. Irujo abiatu da, baina gero botez jarri da atzera. Eutsi Andoni. 300 pilotakatik gora goaz, jada. Lehen esaten itxogena aldea markada jonez palaundie, baina kantxan ikeragarri ala eta zali ala olako zeakin, dinamika honekin da joku honekin, Aimarrek eta Arretxabaletake ezin ezkoa nola, ez baina esan edit, markada jon baino alde handi baula kantxan. Oinetara, eraman Aimarrek, Irujo. Atzera. Gerri-gerrien jo, eta errebote ingurura eta Martínez Omendarrak ez zinen baitzabil da Aimarrek gutxita sartzen da sartzen eta hain ondo ez eta horregatik bukatzea sartu behar da laguntzen da ez zinen erabat eta gola kondizioetan zaila eta partidu aurre ateatzea. Eta orain honetan egin ditu Irujo pare bat keinu ezker eskuari heldu eta aldin behin sartzen ere golpea tiratzen, jo. Partiduko pixu esku horrekin eraman behar balin baek, orduan zaila izatetek. Baina hori aldin behin golpea tiratzen bai aguantatu jendek, eta hau lehen izatzen behin baino gehiotan jokatu linez dago gogorra, gatu da. Bai, ezker eskuko azkikia hautsita zeukala, buruz-buru finaleraino iritsi zen, eta 15 eta 9 aurretik joan gainera. Gero azkenean ia segundizio maila. 14 eta 9, orain honetan sake bueltan izan duen aukera baliatu du. Iberoarrak lehendabiziko aldiz 5 tanturen aldea. Eta baina atzereko partidutan gainera etekin ateatzen aidea hitzaio bere eskubide. Eskubide golpe ikeragarri izan, freskotzeo, eta ematen aidek eta serio jokatzen. Eta tatikoki oso ondo jokatzen, eta... Gauzak bikain egiten. Serio, zuzen, egoki. Finalaz gozatzen Sundilako Aristigain kanpinean. Leku ederra. Araiztar bat Panamatik Leitzar eta Iberoarraren alde goraintzia irio Esteban Arrazio. Sakea oso indartsua edarki erantzun dio Arretxabaleta. Irujok beste gantxo bikain bat, goitik behera ezkutatu. Eta sinesten hasi dela uste dut. Sinesten hasi dela uste dut, partida ongi bideratua. 15 eta 9 etenaldi eskatu dute gorriek, iragarkietaragoa.
Azken iluntzean, Aretxabaleta eta Barriola eta Aretxabaleta. Txapelduna eta txapeldun ordea, biak kontrako eztarrian izango dira. Asteazkenean, gogoratu. 15 eta 9 atera du Juanek. Sotamano zongi erantzun dio Aimarrek. Ederki Aretxabaleta. Gordo Aimar, Txokora, Iruko iritsi eta jaso. Aretxabaletaren eskuinka da, bizia, polita. Oso ongi Barriola, kendu gainera. Golea Juanek. Zabaleran, zalean dio Abeli. Berriz ere labur. Eutsi, Aretxabaleta. Antxoa Juanek, luze eta tanto. Erasan egin dio. Ematezin bildu beharreko biltzeko mulkoa zala. Baina Aimarrek ez zirin. Eta ziren zeinak eta partu gola urre ateatzen zen. Beti pelota buru gainetik, eta aukera gutxi eta dekenen ia bukatzea obligauta, eta sartu behar da. Iker Mariezkurrenak dio Irujo ezin hobeto ari dela, baina oraindik ere buelta izateko aukera badagoela. Aupa Aimar txapeldun. Aretxabaleta garro erantzun dio balekoa. Ederra. Azkarra eta oso ona. Beste txapeldun handi batek bidalitako mezua. Goenatxo bigarren harri jasotzaileak bidalitako mezua. Arratsaldeon, asteazkena hilak 7. 25 urte beteko dituk Tolosak txapela irabazizuela. Zoriondu nere partez. Eskarrik asko, Nacho, eskarrik asko. Azken etenaldia egingo dugu iragarkientzat, gorriek ere eskatu dute eta iragarkietaragoa. Amazazpi eta 9, Irujo eta Barriola aurretik, 347 pilotaka da, Aretxabaletak gehien 104.
Aimarrek gutxien 76 alde handia. Urdinetan ere atzelariak gehiago, baina kasu horretan aldea 13 pilotakadaren besterik ez da. Eraman Andoni. Ez duen txarra, baina pasatzen utzi dio Juanek. Jokoan luze, jaso Aimarrek. Eutsi Aretxabaleta. Indartsu. Jaso Aimarrek, arro. Otamanoa, Olaizolak. Abel oso ongi kentzen. Eskuinka da polita hori ere, Aimar, Sotamano. Altuen lekutik, altuen moduan. Sotamano zorain Olaizola. Abel oso ondo, Gutxi aipatu du, baina oso ondo. Serioa oso ondo egiten. Askotan nahi dut. Eta kentzen eta agintzen. Hor lau osteti askotan nahi dut, eta horti errazagoa, baina hortire gozatzen da urruti jartzen, Irujo, eskuinka da ederra. Era bat ahi baiti nagusitzen, era bat. Ole azkoan, ongi. Barruan da. Kontrakantzatik bildu, Aimarrek botez jo behar, atzera. Olea ona, Abelek. Sokora Juanek. Ederki Aimar. Aretxabaleta. Sotamano zoan bikain. Barriola. Ezker Ormarantz berriz ere. Aimarrek ikusi du eta horregatik sartu da laguntzeagatik, baina berriz ere Irujorentzat aukerakoa. Eutsi Andoni. Txaloak eta animoak Bizkaitarraentzat. Jaitsi Abelek. Abelek eskatu eta atzeratu. Erki gurutzatutakoa izan da. Gantxo bikaina, baina txapara joan zaio. Eta Andoni Aretxabaleta gor keinu bat egin du. Orain honetan merezi izan dik sufritzeak edo olako zerbait adierazi nahirik. Irujok galdu duen bigarren pilota, egindakoak bederatzi ditu. Josue Izagirrek, Munster Alemaniatik, aupa Abel. Anerrek berriz, aupa Abel eta Irujo merezi duzu eta. Belis Piedrak, aupa Andoni, Zanpatik. Granadatik, Jon Luna Leibak, aupa Irujo. Erremontainen mezua. Josean, Irujo korrela jokatzeko eskuetatik gaizki egon behar aldu?
Nik beti esan dut, askotan behai taktikoki Montoian hemen bedoa ez ditula aprobetxatu askotan esan izan dut dugu, eta atzoreko egunetan nik ezikete eskarro ondo ez dagoelako zergatik, baino oso sorio eta oso ondo ere jokatzen, eta baina eskubin dauken doai hori, eskubin dauken golpe hori, asko hobeto aprobetxatu, eta eskarrak ine hobeto aukeratzen pelota. Eta baliteke, eskarrak askotan behar goitura hundi, lautza horretik eta pelota jentzeatik eta urrutitik eta sartzea eta horti baki minutu egiten. Eta askotan galdure bai, eta bagarri izaten dira oso egoki jokatzen nahi dela. Egoki eta tatikoki oso ondo, eta buruz, eta langile, eta zinko, eta pelota ikeragarriek, eta duzken duaiek aprobetxatuzko ikeragarriek, hori handi doa. 11:17. Azken bitantoak gorri, horre oso ondo kendu dio Juanek. Eta egi, beti behin be eskubiko golpea iztu, aprobetxatu, bilaka jokatzeko, Behar beste. Beharrain be. Utxe, aizki. Gozatu gabea, Aimar Rosongi. Are txabaleta. Luze Aimarrek. Erkiare. Berriz ere ezker ormaran. Aimar sartu da. Otamano, barro. Ez zuen urrutik, txerpa baina balekoa. Nola, askotan zer pelotata sartzen nahi dala, pelotak azaten bela unekin alde ikeragarri ezeok, eta ligilean jogadurako partidutan, da irabazik dutan alderrantziz pasatuek, eta hau... Zeman ditu, zeak, Aimarrek... Aimarrek 87, Aretxabaletak 123. Alde ikeragarri, Defensan bikan nola itola. Eta hori defensan, da Sotamano, eta alde utzita idanik, Juanek atzera, ezkerrez eutxi Aretxabaletak. Marriola. Eskubinka da, bikaina. Eta Andonik, bikain erantzun dio. Ondo, baino hobeto. Bederatzi terdian eta ezker ormantzen pilota ura, Erantzuna harrigarria izan da. Oso ondia bai. Agintzen eutxi Aretxabaletak. Oanen eskuinka da, berriz ere atzera. Barriola. Iruko, zabaleratu egin zaio, ginordatu da. Indartzukoan, Erki Aretxabaletak. Ernezegoen Abel. Gantzoa Juanek, eraman Aimarrek. Moztu Juanek, eutxi olaitolak. Labur berriz ere Abeli. Sotamanoa Juanek. Asko balio du tanto honek, horrientzat bereziki. Biltzatek importantea, psikologikoki urdidu izate bai, Eskuinka da ederra, Aretxabaletak jaso nola bai. Partidu erdibuka duta, eta hau gorri ginezkio gaindik. Enbeste goztulo, ez dik ematen. Otamano, zolaitola. Eutxi Aretxabaletak. Juanen gantxoa.
Biaso. Juan bizi bai, baina gurutzatu gabe. Bosteun pilotakadatik gora. Eta tanto honetan, 85. Irujo. Orain arteko tantorik piloteatuena. Aretxabaletak erantzun horri ere. Irujo. Eraman Andoni. Arriola. Erki. Oso ondo, Abel. Eutsi Aretxabaletak. 5 minutuko tantoa. Ia pilotaka da. Biaso Andoni. Tanto garrantzitsua, Olaizola lanean. Atzera. 100. pilotaka da, tanto honetan, Aretxabaleta. Irujo Sotamano, Dikain. Asko balio du honek. Jeitsi Abelek, luze. Eraman Aimarrek, Irujo. Gaiztoa. Eraman alea Aretxabaletak. Gainera pixka baztertu intzaio Juani. Horrein lan hobea egiten Andoni. Baina alere beti bizkarra ikusten. Txokora Juanek bikaina. Eraman Aimarrek Haze tantoa. Barriola ez du behar bezala gozatu. 6. minutua tantoak. 117 pilotaka da. Asko balio du honek. Txokora Juanek, Gerti, Eraman Aimarrek, Barriola. Ederra, gaizto doa, Eraman Andoni. Juan, Ormabikoa legezarrean, Eraman Aimarrek. Aretxabaletak eutsi, alduen moduan, leharra egin da, Bizkaitarra. Biaso, Juan, biladoa. Sartzerik ez, eta behar bezala jarri. Ongi Andoni. Eta pilotazaleak gozamen betean. Barriola. Eusi Andonik, ezker hor barantz gainera. 7. minutua, tantoak. Zer da hau, 125 pilotaka da. Irujo aurrera egin du eta Sotamano bikaina jo. Eraman Andonik, Irujo, nora. Errebote ingururaino, Aretxabaletak. Eraman hori ere, erori behar du pilotalekuak. Berriz ere oso atzera Juanek, lertu behar dute. Biaso Andonik. Eta azkenean Juanek ezkerra irezuz egin du, bere burua lurrera bota du. Aretxabaletak. 153 pilotaka da. 153 pilotaka da. Eta azkenean tantoa erabat menpean hartu eta gero. Ezkerra irean utz egin du Juanek. Salva Bergara hemen dugu, Salva. Ederra tantoa, Ederra tantoa. Horra, pelota hola da. Bai, oso gora, bai. Ondo jogatzen ari dira, baina agintzen ari dira Juan eta bat gehien bat. Eta Aimarrek aukera asko ez hartzeko, agian hor dago gakoa. Bai, atzaka hiriek erratzen joko eta partio guztien ikusten duten Aretxabaleta frontizia erdietik bera idela jokatzen, tornun Aimarrek izin du hor dominau ez. Eta sartzen, aire sartzeko posibile gutxi dauke, aire beti fostauta sartzen, baina nik uste Irujo eta Barriola badakiela behen lana zinten ez, atzea kargatu, eta gero hor dauke aukera pila bat dauke Irujo, eta ezker horrekin ez dago oso konforme eta gutxita sasten da ez, baina nik uste aukera asko aire ditzaten. Rendi partida.
Bai, partidu Aimarrekin beti bakizu, naiz atletik jundere, beti langilea dela eta kapaz dela buelta emateko, baina analize ikusta, hori ikusten. Eskerrik asko Salva. Bai, eta guk Ernesto Valverde dugu hemen ondoan, lehen da biziko aldiz Bizkaia pilotalekuan. Ernesto, buenas tardes. Hola. Espectáculo de altura, ¿eh? Sí, la verdad que está muy bien. Está el partido emocionante y bueno, vamos a ver cómo termina. El fútbol puede llegar a ser duro, pero esto no es lo menos. Un tanto de más de 100 pelotazos y casi 7 minutos. El tanto último ha sido espectacular. Ahí Alex Zabaleta ha estado muy bien, ha aguantado. Yo veía que se iba a caer, pero bueno, ha aguantado hasta el final y ha sido, vamos, precioso. Colorado azul, ¿qué te parece? No sé, la verdad es que no soy muy entendido en pelota, me está gustando mucho. En general, no sé, le veo muy bien a Barriola, también a Alex Zabaleta, no sé. La verdad que no tengo ninguna preferencia, no sé lo que puede pasar. Yo estoy disfrutando de esto. Muchísimas gracias por atendernos y sorionak que por el logro de la Champions. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, aitortu digu pilotaz ez duela asko ulertzen eta ez dakiela oso ondo nork irabaztea nahiago duen ere, baina gozatzen ari dela. Horrexek balio du ba. Ordu eta minutu bat pasatxo partidak, ordu erdi eskas jokoak, eta azken tantoaren datuak gogoan izan. 7 minutu eta 37 pilotaka da, 7 minutu eta 37 segundo, 153 pilotaka da. Eta Andoni Aretxabaletak bere burua lurrera bota du. Leher egin da, gaztea da eta orain errekuperatzea komeni. Olaizola. Ederki Aimar, Sotamano. Alturik ezin eman. Ezin nagusitu. Jaso, Irujo Bila, Gantxoa. Ongi Andoni. Abel, laburren txen geratu zaio, ongi moldatu da, Sotamanoa Olaizolak. Aspaldin ezkerren txoko da, Zeban Aimar. Erki mundu, erori egin zaio, baina ongi moldatu da. Bizka motxel dut jo, bikote urdin ere. Ez garritzeko da, partidu bete antzateko zinde. Horixe, partida gogorra denentza doa, Aimarrentzat gutxiago. Baina, bai, hau oso gogorra doa. Ongi eitxitakoa, ederki atera du Olaizolak. Zenbat pilotaka da, Xabiar, galdezka dut, pilotazale bat. Pilotaka da 6 6 falta. Ongi atera du Abele. Seieun pilotaka da, ordu bete eta 4 minutu eskasean, final baterako ez dago, batera gaizki, Irujo, Gantxoa, eutxi Aimarrek, bikain. Boleaz Jaso eta Zabaleratu oso ongi. Eta Aimarrek txapaineko aiora izuen baina txapapera joan zaio.
hor duzue Olaizolak galdu duen pilota hori, eginak 5 ditu, galdutakoak 6. Eta iritsi zaigun mezu bat aipatu nahi dut Jon Ordoz Goitirena, Aimarrek ze taktika eamando frontoira, Aretxabaletak nola jokatzen duen ikustea. Piskat lagundu beharko dio ba, lagundu nondik eta nola, Jon. Gotik saiatzen ari du, baina... Eta aire, sotamano, talde guztitatu eta pelota burua jokin. Aire saiatzen baino, ezin dik. Ezkerra ire, ez erantzun dio sake horri ere. Beste egun batzutako, tanto bukatu gareien da suerte gabe eta... Baina egoera honetan sekula jokatu aldu hortengo txapelketan. Hain menpean hartuta. Era baitikia, era bat. Era pasatzen pelota izazkio. Eta atzereko tantotan, sotamano eta ikeragarri saiatu, baina... Joaren gantxoa txaparen gain gainean izan da, baina ez hainbeste zabaleratua, ongi Aimar, ongi Abel ere. Txokora Juanek, eutsi Olaizolak. Baina ninduz aktual. Eutsi Barriolak. Juan. Atzera. Txokoan efektu handiarekin, eraman Aimarrek, Barriola. Eskun sotamanoz atzera, bikain, bederatzi eta laurdenetik eraman Abele, barruan da. Txapa gainekoa, ongi Juan, oso ongi. Gora. Eta hau gora. Irujo galdu duen laugarrena. Koldo Zabalaren mezua, Realeko pilota sekzioko palistak ere final honekin gozatzen onenak irabaz dezala. Abel bada, hobe. Irujo, Iñaki Mindegiak berriz. Irujo, gozo airek, haupa Irujo. Baina hor pare bat pilota garbi joan zaizkio. Ez egin ezatean behar epizkatzeatu, hau ez egarritzeko, apartiko gogoraziak eta... Eta entzun dituzuen txistu horiek, agian norbaitek galdetuko du etxean zerraitik ziren markagailukoak, tanto bat gehiago jarri dio Irujori eta Abeli, eta Ernest Euduen hemen pilota zaleak esateko, ez 13 eta 18 dago markagailua. Amairu eta 18. Egindakoak, 5 Olaizolak, 1 Aretxabaletak, 9 Irujok, 1 Barriolak. Galdutakoak berriz, 6 Olaizolak, 2 Aretxabaletak, 4 Irujok, 3 Barriolak. Ez da hemen txantxarik, ez da hemen berriketarik. Partida gogorra doa, oso gogorra ere. Eraman Abelek. Eta Aimarren gantxoa kanpora. Aukera oso garbia, oso ona. Lagundu, horretzela itxikik, lagundu. Aldu guti lagundu baina gaur beak errematen ez dik egun deuna eta suertik iztik izan. Horre hondek Aimarren okerrik handira. Erasoan aukera gutxi eta sartuaretan hor askotan gutxi bat izatetu milimetroz. Bere tanto bai frontixen da bai eskubiko arraston da hor gaur suerte izin izan. Eraman Andoni. Barriolak atzera. Hain atzera ere ez, baina baztertu. 20
2:13, Abel Barriolaren keinua, post eta amorrazio keinua, binakako txapelketan hainbeste urtean jokatu, eta gauza batengatik, bestearengatik oraindik ez du txapelik. Eta be palmaresa asko jantziko luke txapel honek. Eta ikaragarri jantziko luke. Eta beste gauz bat, 35 urte. 35 urte. Aurreko txapelak ikaragarrizko ilusio enozieken, baina hemen aurrea batek aukera gutxi izango dula. Igual atzenekoa, ez zog esatek, baina... Bueno, txapela... Gaina urtatzuk ezkeo, hor ikustekenenia, hor zean hau lau hain ilusio, haundi guaitek. Gazta izenen baki gehiu izango dukela, aukera gehiu baina, guain. Barriola... Ez dakigu, datorren urtean binakako lau atzelari hautatuen artean izango den, hori orain jakitea ezinezkoa da. Txapela irabazteak ez du aukera hori ziurtatzen, baina lagundu beti laguntzen du. Dudako kasuan. Aretxabaleta, ies egindakoa. Gantxo bikaina orain Aimarre, Gosongi joan defentsan ere. Eutsi Andoni. Labur geratu zaio Abeli baina eraman. Zaiko egin du. Ezker zeharra Olaizolak, bildu Juanek ederki. Ordu aukera, bikaina izan da. Zoragarria izan da hau. Hau izan da partiduko tangorik onena gure ustez. Ikaragarria izan da, eta batez ere zeinen argi ibili den, bila joateko garaian. Hemen ze meritu izan ditune, horixe. Abelek emeritu ikera garrik. Hemen itxezio, beak itxezio gehon bine, pelot horri, nola gesteon, nola zehatzen, eta hor bilekun, eta burun gain dikainetakoa. Hogeita bat eta 13, Juan Martínez de Irujo, Julian Retegi eta Antion Maizekin batera, binakako bost txapel lortzeko zorian, Abel Barriola, 3 espezialitateetan txapeldun izatera heldu diren gutxi horien klubean sartzeko zorian, tantu bakar batera daude biak ere, atzera Irujo, Garetxabaletak jaso! Haze pilota eraman duen. Irujoren zartada ikaragarria, errebateko zulotik, eraman Andoni, goigoitik. Juan, bien tartera, eutsi Aimarre. Irujo gainean, erti Aimar. Osongi, Barriola, azelan egiten ari den. Aretxabaletak osta jarri du txapa gainean, azera Juanek. Eskuinez, bike imerriz ere Abel. Juan, moztu. Eta hau barruan osta. Gantxo hona Aimarrek. Osongi, Juan berriz ere, eta gaizto. Eta hortxe bukatu da partida. 2014ko binakako txapeldunak. Juan Martínez de Irujo eta Abel Barriola. Binakako txapelketan, asteko pilotarien nagusitasunak jarraitu egiten du. Favoritoak Aimar eta Andoni ziren, baina irabazleak Juan eta Abel izan dira. Txapelketa latza jokatu dute Aimarrek eta Andonik, baina finalean gehiago izan dira. Hemen Abel Barriola. Abel, zorionez, eskerrik asko. Ze partida jokatu duzuen, ze partida batipat, gako asko izan dira, baina zenbat pelotak kendu duzuen Aimar Urrezuen. Bai, nekin
Andonik ez zula fallatuko, ez? Ezin ginen horta atera eta bai ategin ezagena zen. Bosten utzi barren, aber iruterdido lauen uzten zuen, ez? Gu jokun gehiago sartzeko eta batez ere Joan jokun gehiago sartzeko. Nik uste ongi asmatu dula eta ikeragarrizko poza txapela hori irabazteagatik. Batzutan aurretik pentsatzen dena, gero kantxan egiten da. Nik uste dut gaur partida oso ondo prestatu dakarra duzu. Bai, bueno, prestatu edo. Askotan, etortzen za partidu klase bai jokatzea eta gero, azkenen pilotan jokatzea momentuko gauze da eta askotan aldatu itendia gauzek, ez baino. Egi da, pentsatu gineukela hori ba. Alginun atakera jokatu alginun gehiena, baginekin berak ez zuela erregalatuko, baina guk ere ez ginen nahi erregalatu eta gutxinez galdu behar espazio ere bortxatu, ez da. Ezkerreara nahi joanek nahi pilota asko sartu dio eta oso gustora. Txapeldun lauterdian, txapeldun binaka, txapeldun buruz buru, klub txiki hortakoa, ez dagoeneko. Ba, zuk esan oso, klub txiki da eta poz ikaragarri ematen dit, ez? Hiru txapelak egitzea gauze oso zaila da, lan asko inbar da, eta hoxe, eta eskaintzen dio, urte askoan ere, nire atzetik ibili den jendea, familie, launek, entrenatzaileek, merezi zuen satisfazio handi bat ematea eta bere eta Mikel Olazabaleta zera akoratu nahi dut. Bera, hoxe, beti txapel bat irabazte izaten zuen, amets, eta bueno, ejemplo izateko ez da txapela irabazi barri eta bera niretzako ejemplo bat izan du da. Zoriona beraz eta ospatu ondo. Vale, eskerrik asko. Juan Martínez de Irujo, zoriona. Aurrera. La chapela del sufrimiento, Juan. La verdad que sí, no, mira, lo habíamos hablado estos días que la cosa no iba por buen camino, que estábamos sufriendo mucho y mira, ellos también hubieran sido justos vencedores, pero nos ha tocado a nosotros y estoy muy contento, ¿no? Tanto por mí como por el potro de la hija. ¿Quién te iba a decir cuando tuviste que suspender en la primera jornada de la liguilla de semifinales y cuando aquel partido se perdió, que ibais a estar hoy en lo más alto y con la chapela, ¿no? Sí, conforme ha ido esta semana también, ¿no? Que he estado sufriendo muchísimo, un dolor de la mano no lo he podido probar, he venido con muchas dudas. Hoy me ha aguantado hasta la mitad del partido, ¿no? Luego he sufrido un poco, pero por una final merece la pena. Bueno, quinta chapela en el Parejas, entras en ese club selecto con Ancho Maiz y Julián Retegui. Eso es lo de menos, ¿no? Al final lo que quieres es ir día a día, estar entrenando bien, estar en todos los campeonatos en las finales y lo importante es, no sé yo qué voy a decir, estar arriba y seguir entrenando y mira, y el día que me retire miraré si gano 5, 6 o 7. Zoriona, Juan. Bost txapel binaka Juan Martínez de Irujok. Bada zerbait, 2003an egin zuen debuta, 2004an jokatu zuen lehen dabiziko binakako txapelketa. Azken geroztik, 2004tik 2014 bitartean, 11 txapelketatan jokatu izango du beraz, 11tik 5 ditu irabaziak. Bada zerbait, Fernando Boñirekin 2, Pello Martínez Deulaterekin 1, Zabaletarekin iazkoa eta Barriolarekin aurtengoa. Eta oraindik 32 urte. Oraindik Julián Retegui eta Antion Maizena ontzeko moduan haiek ez ditek 6. lortuko Josean, honek agian bai. Honek ala matendek eta oandi urte asko galditu baitezkio. Oandi sasoiko beren. Sari banaketarako lehen da bizi Lore Sortabana. Barre erresekoak dira, Andoni eta Aimar biak ere, baina honetan nekezago irteten zaia hauei. Normalaen moduan. Eta Bizkaia pilotalekuan, iaz bizkaitar bat finalean, Pablo Berasaluze lesionatu, ura aurtengoa baino tristeagoa izan zen. Aurten Andoni Aretxabaleta horri izan da, gotik saiatu da mutila, bera izan da pilotakadarik gehien jo duena, 215. Baina irabazi ezin, beraz, Roberto García Eriño oraindik ere. Bizkaiko azken txapelduna, gorengo mailan, 1981 urtean, hain justu Antion Maizekin lortutako txapela. Juan eta Abel Txaloka, Aimarri eta Aretxabaletari, eta hemen dituzue Bizkaiko 2 txapeldun handi, Jesus García Eriño eta Iñaki Gorostiza.
Eta Kristina Uriarte eta Josune Arizondo izango dira Jaurlaritzako eta Bizkaiko Aldundiko kultura arduradun gorenak urrenez urren txapeldunei txapela jarri dietenak. Irujo eta Barriola, orain 2 urte elkarrekin jarri zituzten, orduan ez ziren sartu 4 hoberenen artean ere, aurten bai, aurten beraiek izan dira txapeldun. Eta ikus dezagun Magnesitas Navarras gure babeslearen eskutik. Partidako tantorik onena, zaude Koldo. Tantorik onena ikusten ari gara eta. Andoni Aretxabaleta bederatzitik eraman. Abel Barriola, 5 terditik, gozatu eta 8 eutsi, Andoni. Barriola, askotan bezala, gehienetan bezala, bizkarra erakusten aurkariari, Aretxabaletari, joan ere egurrean, atzera behin eta berriz, jaso Andoni. Irujo bila joan bai, baina pasatzen utzi, atzera Abelek. Jaso Aretxabaletak. Zazpitik berriz ere Leitzarra. Zazpitik Markina Semeindarra, gozatu gabea. Irujok berriz ere arriskua urrundu. Aimar sartu da Sotamano. Ezker gantxo bikaina orain. Eraman Joanek. Barriola labur geratu zaio baina jaso egin du Aimar Olaizola. Ezkertze arrona, Joanek bildu, Aimarrek eraman olabait aurreratu eginda Joan, eta ezker Sotamano besokakoan aurkariei buruz gain pasatu die pilota. Hauxe izan da, 21 eta 13koa gure ustez. Eta hemen dugu Aimar Olaizola. Kantorik onena. Aimar, beraiek ere izan dira. Ere izan dira. Bai, dudik, nik uste bera merezite irabazi dutela. Bere ustez behintzat bi egegu bineo izan du dira, nik partiu txarra egin dut, ez pilota piloa galdut. Igual txapelketa egin duen partiu txarra naten asmatzen, ez? Gero pilota gutxi hartzen nuen, tanto bukatu nahi nuen baile, eta igual prisa ika jokatut, ez? Bueno, nik uste berak biek kriston partin dute, Abelek eman, kendu, ezinez, komatetzun tanto ditea, eta nik uste bera merezita, eta zorion du berak, ez? Zerra, Aimar. Honen beste ezagurtu behar zaituztegu ETV bateko, barkatu Elena, honen beste ezagurtu behar zaituztegu ETV bateko ikusleok, eskerrik asko ostiralean jaialdi ikaragarria daukagu zestoatik eta elkarrizketak eta gainerakoak ikusi nahi dituzuenok ETV kan izango duzu aukera. Eskerrik asko, izan ongi, aio! Gauza asko guk hemen kontatzeko eta eskaintzeko. Arrapataka. Bata eta bestea eskaini nahi agurtzeko ordua ere bai. ETV baten konexioa itzuli beharra geneukan aspalditxotik ari zitzaizkigun eta hori agintzen. Eta tira, bueno, hemendik aurrera patxada pixka batekin komentatzeko moduan garen. ETV kan gurekin oraintxe bat egin duzuenok, jakin ezazue. 2014 urteko binekako txapelketa nagusian favoritoak Aimar Olaizola eta Andoni Aretxabaleta izan arren nagusitasun oso irabazi dutela finala Juan Martínez de Irujok eta Abel Barriolak. Askoz gehiago izan dira, lehendabiziko tantotik erakutsi dute piloteoan nagusitasun oso argia. Abel Barriolak bizkarra erakutsi dio Andoni Aretxabaletari, Juan Martínez de Irujok berriz ezkerra pixka bazaindu eta eskuina astindu du, eta Andoni Aretxabaleta eutsi dio alde egin guztiak eta bi egin ditu, baina ezin izan du. Aimar Olaizola ere jokoz kanpo eduki dute hainbat eta hainbat unetan, sartu denetan ere behar bada beste zenbait egunetako inspiraziorik ez du izan goizutarrak, eta txapela Irujorentzat eta Barriolarentzat. Juanentzat boskarrena izan da, Barriolarentzat berriz binakako lehena, baina hau ere
hiru espezialitateetan txapeldun izatea lortu dutenen klub handi horretara pasatu da Abel Barriola, eta hemen ikusten ari gara gaurko finala gutzi dizkigun zenbait irudi. Juanen gantxo ederra, Aimarri abiatzeko ere astirik eman ez diona, txokoan ederki pausatutakoa. Beno, hainbat irudi ikusten ari gara, baina orain Andoni Aretxabaletaren hitzak bildu behar ditugu. Oraingoan bai, aurrera Elena. Mientitela eta lastimi, baina enkantau, la hostia. La hostia. Gehiago izan dira. Bai, hombre, eurek azkein nire bie jundi. Eta ni, bueno, tanto batzutan ondo, baina ez desente entregot. Eta joanek azerta den dugu, baina batez behinik gaur zen joan, abere joaten partidu izen dela, beste mundu bateko. Hasieran behar bada alture ematen eta pixka bat lanak izan dituzu, gero pixka bat bigarren zatian hobeto aritu zara, behar bada urdurutasunak ere nolabait ere fakturatxo pasaduelako edo? Bai, hasieran kakende, hasieran egon nok jota hankate doblau. Baina, bueno, gero partidu sartzen dela, egizi da peloti eskunot sartu eta bat ondo ez, bat sartu oso ondo, barru arte. Orduan bai garri notapur bat, baina minik ez dut hartu eta purak gero kosteu jata alturi emotia. Eta abeleke altura asko da, batzeat indau da, joanek horren azertau. Dena den arro eta pozik lortutakoa. Bai. Ni hona ja pozik horna, aurreko honetan sortutakue, launek ambientie, hau nitzako beste gauza da, sekulo ostotolako ibizita bizi zuen, orduan ba, gaurko hone aldanik eta izin enan aprobetxago lan izin da, eta hau kopio du, hau partidu, laundantzako familizako batzuk, danak, entrena guztien danak eta batez behorren ingurun da bizen beste parea pertsonai barentzako dira. Zorionak egin duzen txapelketa bikainagatik, zorionak. Eskerrik asko zuei. Beno, aitortu digu urduri zegoela, mutil lasaia da, lehen osabak ere esan digu, partida hasi aurretik, plazagizona da, baina lehendabiziko finala horrelako mailako txapelketa batean sekula jokatu gabe, horrelako mailako partidari sekula jokatu gabe, oraintxe dela 4 hilabetera arte, eta halako finalik, halako presiorik ere sekula bizi izan gabe, ez du garritzekoa, Josean? Ez, da geolarik eragarrin behar izan di gainea. Eta ez du azunoi pasatzea, ez da garritzoa, behar izan di hankak, kakin da. Mutile sanoa eta gozoa. Halaxe da, bai. Olaizolak egindakoak bost izan ditu, lau airez bat atzean galdutakoak gehiago, 7, Martinez de Irujok berriz egindakoak 10 izan ditu, Sakez bat, airez 7 atzean 2, galdutakoak berriz, 2 erasoan, beste 2, garbiak ezker orman gora joan zaizkionak. Baina partida serioa eta oso ona jokatu du Iberoarrak. Eta atzelariek berriz, Andoni Aretxabaletak egindako bat izan du atzean, galdutakoak, 2 garbiak eta bestea behartutakoa, ez ditu asko galdu, Barriolak berriz, egindakoak 2 biak atzean, galdutakoak, bat garbia, 2 behartutakoak, oso behartutakoak ere. Eta, pentsa, behartutako horiek, iruna galdu dituzte, Aretxabaletarena bat izan da, bote txarra egin eta labur geratu eta ezker orman sartutakoa. Eta Abel Barriolak galdu dituen behartuta galdutak apuntatuta dauden horiek, nolabait apuntatu behar eta alaxe apuntatuta daude, baina berez Abel Barriolak horrez zeukan ez zer egiteko aukerarik ere. Suerte ikaragarriarekin egindakoak izan dira, pilotaren bote oso txarrengatik. Beraz, esan liteke, Andonik 2 galdu dituela eta Abelek bakarra. Pilotakadak 618. Ordu bete eta 14 minutu iraundu. Eta final gogorra izan da, oso gogorra izan da. Eta azkenean, binekako txapelketaren finalean, Bilboko Bizkaia pilotalekuan, Juan Martinez de Irujok eta Barriolak 22, Olaizola bigarrenak eta Aretxabaletak 13. Eta puska batean gogoratzeko moduko finala, eta puska batean gogoratzeko moduko tantoa, gorriek lortu duten 12. ura ikaragarria izan da, 7 minutu eta 17 segundo. 153 pilotaka da. Eta gorriek egin duten ez gainera, Josean, artean ere psikologikoki balio handixamarra izan zezakela, eta
postantura jarri eta oraindik ere aukeratxoren bat izan zitekeela ematen zian, baina oso importante izan dut tantu eta gero izan dut beste bat Aimarre txapara aukerakoa baita. 18-14 jartzen joen da harten, sufritzen, lana inazten eta bikote urdineia ikusteuen beake nahiko potin da eta ematezin, aukera txikin bat izan lezakela baina Aimarre galdudik eta ia zuzen ekun ditu. Eta holakotan partidu zehoitan tanto oso importante izan ditu. Eta partidue ikusteko eta ez hola izan finala politxe, tatikoki, bikoteat etorri alako Aimarri pasatzea eta finala irabaztea eta serio jokatzea eta urduan gogorra eta txapelketako partidu bat izan den, final bat izan den, baina ikuskizune aldetik ez den politxe, hola partidu izan ditu, dotore ikusteko. Ez den goitako izan, gogorra eta ona bai. Eta bikote urdine bati bat Abel Barriolak ikaragarri jokatu egite hiru joke berdin, serio ondo, tatikoki eta Aimarrek behun ez izan, zailezin, hola jokatzea oso zaile, hola jokatzea oso zailean ez, eta nik aparte esango nik behun ez zula izan, suertek ez zula izan, eta beak normalen galtzuna galdudik, eta errematen aukera gutxi izanatik ez dik asmoatu, eta behun ez izan, da Arretxabaleta berrez aldu nahi dik, gogorra gutxi galdudik, baina alture pixkaten batea falta izan dut zaio pelotai. Gehix jokentzea, eta aukera ona izan duen gehix urrutiz jokartzea. Beno, horixe gertatu da, eta guk ahal izan dugunik eta egokien eskaini eta kontatu dizuegu protagonisten iritziak ere bildu ahal izan ditugu, azkenean Laura garrapatu ahal izan ditugu, baina orain prentsaurra ematen ari dira, eta hango irudiak eskaintzeko modua ere badaukagula uste dut. Goazen bertara. Txapeldunen hitzak. La mano empezó bastante bien, ¿no? La primera parte del partido pues sin ningún problema, luego una entrada de aire hacia el tanto 11-12, no empezó a notar y han entrado las dudas, ¿no? Y al final pues la pelota quería meter al gancho, le soltaba, pero a última hora se encogía y iban por la pared, ¿no? La mayoría. No le daba dirección, pero bueno, es lo de menos. Me aguanta al principio. Hemos hecho pues, un gran partido, una gran estrategia, pues sin abusar mucho de aire con la zurda y nos hemos dedicado a trabajar a bote, sobre todo pues para castigarle a Andoni y ha funcionado, ¿no? El partido. Era importante llegar a 22 y da igual cómo. Bueno, amets askotan ez, pilotari guztik ez, azkenen, batzuk suerte gehiago egitzen du, beste suerte gutxi xeo egitzen du, nire ustez txapela irabazteko meritu egin duen pilotari asko dau, eta ez duena lortu, Andoni eta Aimarrek ere arki merezi ez zeukan, txapela hau induen txapelketagatik, baina beti esaten duna ezkirola ez da meritu kontue, 22 iritsi behar da, eta poza handiez, niretzako faltazen txapela zen, binakakoa, eskuz banakako eta lauterdikoa banuen, eta hiruak lortzea satisfazio handi bada, eta batez ere urte luzeak eman dudalako final, lehenengo biak irabazi finala, baina urte desente eman dut, final askotara iritsiz, baina ezin irabaziz, ez, finalak, eta poza handia ematen di, hori, beti da nik jarritu naun zale horrentzako, galdu du irabazi, eta hoxe, eta izugarrizko poza. Bueno, horrekin esan nahi dutena da, hau bukatuta jarraituko dut, noski ilusio, munduko ilusioik gehienakin, entrenatzen eta gauzik alik eta hobekin egiten, baina bai ez daki, lasaitasun bat edo pake bat bai sentitzen duzula barrun, ze ikusten duzu indako lanak bere fruitue eman dula, ez, eta hori ez da gutxi, ez, askotan iten duzu lanak ez du bere fruitu ematen, neri eman dit, eta horregatiken satisfazio izugarria dauket, eta hemendik aurrea, etortzen dena ongi etorrie izango da, ez dut deuse gehiago eskatzerik. Eskaintza berezia egin dioztu txapela lortuta, edo egin duzu? Bai, horitxu nahi nuke, urte askoan zehar, nerekin hendu den jendea, ez? Bada jendea, galdu dira bazi toki guzitera jarraitzen zaitona, nere laguminak, deusen truke dena ematen dizun jende klase hori, ez? Eta noski nere familia eta zoroitzen naiz, amaneren eguna da, ama eta zere bai, neska laguna eta zere bai, eta gero oroitzen naiz berezik ere bai Mikel Olazabaletaz, ez? Niretzako lagun handia izan du da, urte askoan zehar, eta berak beti lehen esan dudana, ez? Ametsik entzun txapel bat irabaztekin, bino lentxo komentatu duna, niretzako ejemplo izateko ez da txapela irabazi barrik, eta bera niretzako ala izan du da. Mutil saiatue, profesionala eta pilotari asko eman diona. Sí, bueno,
creo que hemos regalado menos que ellos también, ¿no? Y hemos llevado la voz cantante pues en la mayor fase del partido. Abel pues ha cogido mucha altura, la quita muy bien a Aimar, aparte le arrimó la pelota a Andoni, yo de adelante pues también con la derecha pues le he soltado bien, me notaba que estaba fresco y la pelota me salía de la mano. Cuando he tenido pues del 2 para adelante algún gancho que otro también he metido, y ese era pues eso es lo que teníamos pensado hacer, ¿no? Y nos ha salido así y al final hemos cogido una renta 18-11 o 17-9, no sé cómo ha sido, y ahí pues también nos ha dejado jugar más tranquilos, ¿no? Abel Barriola eta Juan Martínez de Irujoren esanak bildu ditugu. Prentsaurrean oraintxe bertan zuzenean bildu ahal izan ditugu. Dotore geratzen zaie txapela, oso dotore ere. Bat eta huts, hirugarren partida ere eskainiko dizuegu ETV kasaten bitartez. 16 izango da hau, bat eta huts aurretik Apezetxea eta Larrinaga, Riko laugarrena eta Ladies Galartzaren kontra. Larrinaga, labur geratu zaio. Eskuenkada ederra Ladisek. Galanta eman dio Rikok. Eta hor, atzeraka etorri eta eutsi ezin Apezetxeak. Bana. Apezetxeak ezkerra erantzuna izan dio, baina ezin. Badoa Riko. Erama Larrinagak baztertu egin zaio Rikori. Eta Apezetxeak hori aprobetxatu nahi izan du Riko. Han txokoan geratu dela preso. Zulo hori aprobetxatzen saiatu da, baina ezin. Hiru eta bat. Ladies Galartza. Gorrientza tantoa. Ladies Galartzak galdutako pilota izan da.
Galartzak eraman olabait. Eta Betetxeak gehiegi arrotu du. Lau eta bi. Jendea erabat girotuta zerbila, Josean. Bai, batzu pozik, emozionatuta eta ez da harritzekoa. Ez da ez harritzekoa, holakotan bakik. Ladiz Galarza maten. Kantxoa. Ladiz ez du gozatu. Eutsi Larrinagak. Jaso. Iñaki, ezkerrez, ongi, arro, zazpitar dira. Pilota garbi galdu dikoain, Ladizek. Pilota garbi galdu du, 3 eta 4, lehen prentsaurrean. Aspeko pilotaria girabazleak harrapatu ditugu, orain iritsi berriak dira, galtzaileak, entzun dezagun pixka bat. Bueno, nik uste gure aldetik ez dela partidu hona izan, ere ustez bintzat. Nik faio asko inditut, hasieratik prisaka pilotan. Gero ikusi hau, ia partidu zin behera dominatu dut. Abelek nik uste kendu, eman, beran pilota horrekin ematen zuen, ezin zela, ez? Eta gu ezinen ibilia den buzin, eta lehen esan. Nik uste nire aldetik bintzen nien ez bate gustora gelitu. Nik uste ez da gizema faio intxu, baina faio pila bat. Pilota gutxi hartzen nun, eta hartzen nun ene prisakat ez eta asmatu ez. Ez, lehen esan, nik uste, igual hola jokatzea ere ez terrexea, ez berak, nik uste berak dominatu dutela parte, baina hortik aparte, txapelketan ninduen partidu txarran, eta igual, ez, prisaka pilotan, aukera gutxi, aukera izan dudanen berriz, saiatu nahi zante bukatzen, baina egun nagola izatea, ez, eta gaur, bai txapa, raia gehiago txut, eta nahiko disgustora, ez. Bai, kendu iztut egin asko, tornun bai irujo eta bai, Abelek aurren hartzen pelotie, eta atzea, eta Aimarrak ezin zindu jokun sartu, eta guk ez Aimarrak jokun sartzen, ez da zerin, orduan bueno. Eurek batez be nik izango nuke Barriolak exagero joatu dela, baina bueno, buru ez dugu bajatuko eta nik mugura. Bai, hasieran, bastante tranquilo, ona berotzen da, gero urteoterin ja igerri zer da nau. Eta bueno, hasieran dala partido zuen, koste jatela alturi hartzi ez, gero lehen zatzen duen, pixkat peloti bostetik aurra, lautik aurra laten oran, da horti asko gozotu bai irujok eta bai Abelek, eta Aimarrak izin dago jokun sartu, eta bueno, eure partidu handia jo egin dago guk ez, da erentzako txapela. Baina ez da, seinale hona ez. Baina alaren nien ez gustora gelditu lehen esan, eta nik uste, lehen oitutan klase hontera jokatzen, eta gaur behintzat, nahiz da berak ia parti guzti dominatu, eta urrutetik hola ez da erresa, baina alare, aukera gutxi izan dut joan oitan ez, eta asmatu ez. Eta lehen hando nire esan, nik uste bestela behintzat gustora indun txapelketak egin, bakarra, pena hola bukatzea, baina alare, nik uste kontentu omardula ez. Erresa finalatan egotea, gero pena bat jaizu finala alduz gero, baina nik uste aurren gero bikote ikaragarri izan dudula, berak ikaragarri jokatu dute, eta ez da gauzit egin. Martin Alustiza, Martin, arratsaldeon. Arratsalde zorion txua.
Bai, bueno, guretzako gure bikotea irabazita, bueno, hobeto, ez? Eta, bueno, nik uste partidu gogorra izan dela, gure bikotea oso ondo jugatu dula, serio jugatu dute bilak, Joan eskubiak mina eginez, eta gero bukatzeko orduan ere, tanto batzu bukatu ditu ezkerrakin, baina San Mardea baita ere nahiko aurrean sartu dela, ez? Baina, bueno, orokorrean partidu oso serioa eta Abel ere oso ondo, Hasieran ikusi etola, kosta egiten zaiola, pixa pelota, altura pixa hartzea, baina gero bigarrengo, bueno, gero bosgarrengo tantotik aurrea oso sendo, eta, bueno, nik uste posa handiena beak hartu guzula, Abelek, baina orokorrean partidu gogorra, eta gure bikoteak merezimendu osoarekin, txapelarekin etxera. Nik ezakit nork planteatu duen partidua, nork pentsatu duen, bueno, logikoak ere esaten zuen horrela izan zitekela, baina pilota goian jarri, Aimarri kendu, baztertu, pazientzia eduki, Joanek gehiagi erreskatu gabe eskerrez eta eskuinez asko emanez. Nik uste dut planteamientua bera, pilota, aukeratu duten pilota klasea, nik uste dut planteamientu osoa izan dela oso argia. Bai, eta gero aurreko partiduan hemen joatu zutena Xala da Zubietan kontra, nik uste partidu hartatik konklusio bezala atera zutela bilak, bai Joanek eta bai Abelek, finala irabazteko eta kontuan eukita Aimar izan da aurrean, horrela jugatu bartzala, ez? Eta orduan gauzak garbi karritu uste, eta gero frontoian erakutsi dute gauzak garbi darenean, batzutan ez dira ateratzen, baina gaur atera dira, eta beste bikotea nik uste bere lekutik kanpo atera dutela. Arretxabaleta agian txapelketako ez dakit partidu kaskarrena, baina bueno, nik uste finaleko presio hori bere gain ikusi zaiola. Eta gero Aimar pelota desente galdu ditu, baina baita ere lekutik kanpo, nire ustez lekutik kanpo aritu dalako, ez? Andoniri lagundu nahian, eta gero pelota hartzen zunean arriskatu egin nahian, eta horregatik normalean, baina pelota gehiago galdu ditu. Eskerrik asko. Sei eta lau aurretik doaz. Hirugarren eta azken partida honetan. Urdinak, Asegartzeko pilotariak, Eraman Larrinagak, Ladis. Eskuinka da bikaina. Barruan eta pezetxeak ezin. 7 eta 4. Indarra hundiko sakea, azpi-azpitik ibili da, baina bikain erantzun dio Larrinagak. Ladis, ederra du. 3 tarditik errebotera. Garbi. Errebotazo Garbia. Ederra. Pilota oso ona eta garbia zuen, baina bai eman ere. Sakeatzen hau. 9 eta 4, 16. 8 eta 4, ezta? 9. Baina, hemen bertako markagailuan orain jarri dute 9. Kosta zaia.
Apezetxea bolea. Atzera Ladisek oso bizi berriz ere. Sorramanoz jaso bizkaitarrak. Oso garbia galdu du. Gaur ematen nahi da, galanta baino gaur galtzaile, Bost galdutako. Garai ontako. Bai, garai ontarako. Alegia, gorrien bostantoak Ladisen opariak izan dira. Eta bikotea gehi bultzatzen nahi izan adukenik gaurren, Aspaldin beste maila bateko partio jogatu izki Ladisek. Pilota aldatu dute orain gorriek. Beira, Ladisek azken pilotakarekin gure txokoko kamara nola jarri duen, nola utzi duen. Leku arreskutsu baitan. Hor txeguzua, hor ikusten da ederki. Aurrerako irudiak ez dira eskaintzeko modukoa. Ez zuen baina. Uste baino gehiago ibili zaio. Komplikatua. Gainera etorri zaio pelota. Bea sartu de pelotan gainea, nahi kemintzela. Larrinagak bigaldutako. Rikoren sakea. Normadikoa, Pezetxeak jaso. Latza pelota gaue. Eta ezin, Larrinaga. Amaika eta bost. Golpez askoz gehiago dira. Barruan. Gainean da. Txokora. Dena alde zuen. Dena alde, gainen izanzko tanto. Dena alde zuen, txokoan geratuta baitzekoen, ja salduta Apezetxea eta Larrinagak ez zeukan hor
inolako aukerarik iristeko, baina gaizki jozu eta txapapera gorriek eurek egindakorik ez dute oraindik. Azpitik Larrinaga. Ladis. Atzera Rico. Ladis. Ederra. Hau bai. Hau oso zona izan da. Atera du Abezetxeak. Rico, bien tartera. Eskuin horretan aparteko gatza dago. Eta batzuetan atzera, aurrena bien tartera moztuta. Dantzan jartzen ditu aurkariak maila honetan. Behar besteko etekin igatera ezarren. Boleaz, Rico. Ezkertzea Raionek. Ladis. Ongi Larrinaga. Nor baino nor gehiago bi atzelariak.
Zatu Ladisek. Eta hor bolea sartu da Rico atzelariari laguntzeagatik, baina berak galdu du. Ricok 2 galdutako, Galartzak 5. Eta beste aldean ere APZ-etxeak 3, Larrinagak 2, galdutako asko doaz. Baina Gorriek egindako bakarrarekin oraindik ere bizirik segitzen dute. 8 eta 11. Erantzuna izan dio berriz ere Ricok eta berriz ere huts egin. Bederatzi eta 11, Josean. Pelota bajuxoa, eta honekin min gutxio izan nahi, bi jotzailek, bikote urdine, eta honekin partidua nivelatu bazeo. Eta APZ-etxea eta Larrinagaren momentu eta joku puntuk izan bik, partiduk irabazten ditu bik. Oain gelditu intzaio pelota berriz. 12 eta 9. Beste pelota baten bile da zebiltzekoen. Beak atatzen pelota asko ze bastantez gehiodek, eta horrekin garbi nagusitzen ditu bikote urdine. Rico laugarrenak aterako usakea. Indarrean sakea, baina jaso. Nahiko indik. Sokora arroantxean iritsi eginda Larrinaga eta gaizto. Eta Larisek beste pilota bat galdu. Hau ere, komplikazio handirik beharretzuena. 6 galdutako. 10 eta 12. Ricok beste 3, hortxe daude 10etik 9. Oleaz, Rico berriz ere.
Sotora, eraman. Ladis Galarza. Atzera Riko, bizi-bizi. Gainende. Zer bizitasun ematean, Hor badago, aparteko zerbait. Gatza. Beso elektrikoa du, Montillonek. Moleak, Dion. Aztertu intzaio Rikori, gantxoa. Ongi Ladis, gaizto gainera, gaizto eta tanto. Ez du asko arrotu, baina oso bizi eta gaizto. 14 eta 16-irako. Argentinatik etorritako zaleak dituzu hemen, hemen ziren. Espresuki finala ikustera etorriko, baina finalera ere etorri dira. Amabost eta 10, azken tantoaren faltan Riko eta Galarza. Armailak ia erabat utzik. Bete egin da izan dira. Atera du Rikok, sakea da. Gaizto, eraman, Txapa gainean jarri Larrinagak bai, ederki moztu du. Apezetxeak jaso, gantxoa, joan da Larrinaga, baina ez du ezer egiterik izan. 16 eta 10, hortxe bukatu da partida, hortxe bukatu da gaurko jaialdia. 16 eta 10, galdu ere asko egin dute, 9 pilota galdu dituzte. 9 pilota garbi gainera. Baina gehiago izan dira, nagusitu egin dira. Eta merezitako garaipena lortu dute Rikok eta Ladis Galartzak. Eta estatistikak ikusiko ditugu. Galdutako asko ageri da. Eta urdinetan gehiago. Baina gorriek egindakorik ia bat ere ez dute izan. Urdine berriz galdu bai, baina egin ere bai. 16 eta 10, estatistikak eskaintzeko modurik baldaukagu lankideok. Ikus dezagun bada, zer nolako datuak utzi izkigun. Bilboko Bizkaia pilotalekuan gaurko egunez izan den 3. partida. Apezetxeak egindako bakarra.
Galdutakoak 3, Rikok berriz, honek ere galdutakoak 3, egindakoak 6 ordea. Eta atzelariek Iñaki Larrinagak egindakorik ez du izan, eramateko sake bat eraman gabe utzi du, 2 pilota garbi galdu ditu, behartutako beste bi ere bai, Ladisek berriz, 2 tanto egin ditu, eta 6 pilota garbi galdu. Hala eta guztiz ere, dezente galdu arren, garaipen merezia eta garbia. 264 pilota kada besterik ez. 33 minutu eskas partidaren iraupena, eta 14 minutu terdi jokoarena. Eta Josean, datorren ostiralean jaialdi polita zeukago, zestoan? Ia txapelketa burutu goazten dek, eta benetan politi zeukago. Estelarren binakakon Rezusta izango du. Bai, Rezusta tartean, Aritz Lasa eta Rezusta, Jaunarena eta... Aldorantzi uste. Jaunarena, bai. Lasa eta Zubieta. Hori duk, Lasa eta Zubieta. Jaunarenakin. Jaunarena eta Rezustaren aurka. Gaztentzat ez dut handia da, kombinazioa handia da. Aritz Lasa eta Aitor Zubietaren aurka. Jaunarena eta Rezusta. Ederra izango da, ikusteko izango da. Eta gero buruzburuko. Eta gero buruzburuko txapelketako lehendabiziko partida. Aste artean aurkeztuko dute txapelketa, eta ez dakigu, zozketan Ezkurdiere izein tokatuko zaion, baina badakigu Ezkurdiak txapelketari ostiralean emango diola hasiera, eta lehendabiziko partida hori Euskal Telebistaren bitartez eskaintzeko moduan izango garela, zuek ikusteko moduan beraz. Plazer bauzue, ostiral gauera arte. Eskerrik asko gaur ere gurekin bat egiteagatik. Izan ongi!